bigarren Gipuzkoa klasikoan, junior mailako lasterketa abian da, modu neutralizatu da, ikusten bezala tropela abian daia da, hasierako kilometro hauek nahiko ikusgarria dira, ni Imanol esanaz, eta egunon Beñat. Egunon Imanol, aurten ere hemen gaude, Gipuzkoako klasika erretransmititzen, 32. edizioa izango dugu aurtengoa, berezitasun berri batekin, aurten 2 etapa beharrean, 3 etapa izango ditugu, lehenengo biak Ormaiztegin izango dira, Ormaiztegi eta Gabirian, goizean izango dugun lasterketa Ormaiztegin izango da, eta arratsaldean erlojupeko labur bat izango dute Gabirian. Bestalde, bihar amaituko da aurtengo Gipuzkoako klasika, 3. lehiaketarekin, eta Donostiako Egia auzoan egingo da urteroko lez, goizeko 10 eta 20 irtera emanaz. Bertan ikusi dugu tropela modu neutralizatuan nola pasa den Irizarko instalazio horietatik, eta aukera aprobetxatu nahi dugu, Gipuzkoa klasiko hau aurrera ateratzeko laguntza eman duten babesle guztiei eskerrak emateko. Esan bezala, lehenik eta behin Irizarri eskerrak ematea tokatzen zaigu, aldi berian, sailkapen nagusiko lidergo horren maiota babestuko du, maiot horila, erregulartasunaren maiot moria puntu berdiakin Laboral Kutxaren eskutik joango da, mendiko sarila babeslia Ormaiztegiko udala izango da, maiot txurila puntu gorriakin, maiot urdina tarteko helmugen liderrak eramango du aurten, beste urtetan bezala, babeslia Orbea izango dugu, lehenen urteko sailkatuan maiota txurila izango da, eta hain Gipuzkoak babestuko du. Lehen Gipuzkoarra maiota grisa, Grupo Karza Automozioneri eskerrak ematia, saiatuenan sarila Petritegik babestuko du, maiot bereizgarri horrekin, berdiakin, eta Dotorezian maiota izango dugu aurten lehen gordiz Euskadi Basque Countryk babestuta. Ikusten dugu hor nola tropelak helmuga marra pasa duen, eta hemendik gutxira irtera emango zaio lasterketari modu ofizialean. Ikusi dugu hain tropelak metako lerrua pasadula, eta hain lasterketako konboi guztia pasatzen nahi da, lehenengo taldetako autoa jada tropelan atzetik daude. Inongo arazorik ez baldin bada, irtera neutralizatu amaitu eta lasterketari hasiera emango zaio, aurtengo lasterketa, mendate auskoko lasterketa izango dugu, eta hori dela eta sailkapenean maiot hori eukiko dugu ikusgarri. Beñatek esan bezala, irtera neutralizatuan arazorik ez dut bitartean, 0. kilometroan irtera erreala emango zaio lasterketari, pintxazon bat edo zulaturen bat eduki ezkeo, lasterketa pixka bat geldituko litzake, txirindulari guztia tropelian egon arte, irtera ofiziala emateko. Ikusten dugu hemen indikan, tropela neutralizatuta dagoela, tropelan atzeko aldia ikusten dugu, bertan antolatkuntzako autoa do tropela gelditzen, ikusten dugu indikan 0. kilometro hortara ez gehala iritsi, eta bandera gorri hori eskutatzean irtera ofiziala emango zaio lasterketari. Irtera ofiziala eman bitartean, parte hartu duten taldeak errepasatuko ditugu, hasteko euskal taldeekin hasiko gara, Anpo Oierriko taldeare izango dugu, Limusin Kartoiak, Aranur Lagunonak, Bibero San Anton taldea, Beiota Oierri Kirol elkartea, Besa Geminis taldea, Iparmakina Dimak taldea, Iruki Donosti taldea, Iparraldea Team taldea, Garajea Tolosa danena, Urt Belo 74, Arabako selekzioa, Bizkaiko selekzioa eta Nafarroako selekzioa. Talde kanpotarrekin jarraituz, pronunziazio pixka zailago izango da Beñat, baina talde kanpotaren artean Hagens Berman Jeiko dakagu, Paredes Rekonko, Arrogate Nova Race Team, Camps Majako, Gepla Watersley, Chernin Cycling Academy, Sueziako txirindulari taldea, Cannibal Baren Victorious, Kreft Total Energies, Stade Toulousen, Occitaniako taldea, bertan ikusten genuen txirindularitako bat matxura batekin, Baren Victoriouseko beste txirindulari bat ere matxuraren bat izan dutela, taldekin jarraituz, ASB Major, Ziklisme taldea ere badakagu, Nubela Kitain, eta CPS Profesional taldea. Ikusi dugu hain tropela nola gelditzen den Beñat,
Horrek esan nahi du matxura bat baino gehiago eduki ditugula, ikusten dugu txirindulari baten batek baita ere aprobetxatzen dula lasterketa aurretik behaien beharrak iteko, txirindulari asko dabiltza behaien ruedak eta bar begiratzen, eta txirindulari guztiak tropelien daudenean, salida erreala emango zaio. Ohikoa. Guztiak, bandera gorri hori jaisten denean esaten genuen, ez, bainat, bandera hori jaistean, izango da salida ofiziala. Ohikoa da bai, herri batetik irteterakoan, bertako zikinkeria edo egune zikinen bat pasa ondoren, zulatuak edo izatea, normalan karreran zehar gertatzen denez, ez ditugu horrelako egoerak ikusten, baina gaurko neutralizatua luzeago zenez, nahikoa da txirrindulari batek arazo matxuraren bat izatea, kasu horretan irteera neutralizatuan jarraitzen dute txirrindulariek, berriro ere pelotoia osatu arte, eta ohikoa ez den arren pelotoia geratzea denak elkartzeko, batek baino gehiago dutenean arazoa, egoera hau ematen da, kilometroak aurrera jarri ditu ez dezaten, eta denak ondo direnean, prest daudenean karrerari hasiera emateko, berriro ere abiatu eta distantzia gutxira hasiera ematen zaio lasterketari. Rutometrua begiratuta bainat, kilometro 0 edo lasterketan salida ofiziala Ormaiztegiko pasaren emandazeon, baina esan bezala, txirindulari batzuk matxura izan ta, lasterketaren hasiera ofiziala pixkat atzeratu zaigu, txirindulari guztia behaien arazoa konpondu arte, eta aprobetxatuko dugu bitartean gaurko ibilbidea repasatzeko, bainatek esan duen bezala gaur doble sektor edo sektore bikoitza izango dugu, goizian lineako lasterketa izango dugu, orgoian ikusten dugun bezala 75 kilometroko ibilbide batekin, eta arratsaldean bakarkako erlojupeko saioa izango dute txirindulariek 5 kilometroko kronoeskaladakin. Berezgarri izaten da, normalean dagoeneko juvenil mailan euskaldunak eta gehien bat kanpoko taldeak ohituak egoten dira karrera luzeagoak egitera, 75 kilometro oso karrera laburra da kategoria honetan ibiltzen diren lasterkarientzako, baina arratsaldean egin beharko dutena kontuan izan eta horrelako kasuistikak ematen dira. Hala ere, 75 kilometro falta dira, 76,3koa izango zen lasterketa hasiera batean, esan bezala laburtu egin da neutralizadaren egoera honegatik, baina horrek ez du esan nahi lasterketa erresa izango denik, ez da gutxiago ere, gaurkoan igoera asko izango dute metatuta, eta orain errepasatuko dugu gaurko lasterketan izango dituzten igoera ezberdinak, eta tarteko helmugak izango direnak. Hasierako 17 kilometroak nahiko lauak izango dira, lehenengo tramo lau hortan, segurako herritik pasako dira, birajia bertan ingo dute bainat, eta Ormaiztegi herritikan pasatzen gehan lehenengo bi alditan, tarteko helmugako puntuak egongo dira jokuan, horrek esan nahi du, 3, 2 eta 1 puntu lortuko txuztela, helmuga marratik pasatzen dira lehenengo hiru txirindulariek, eta hortaz aparte, 4 mendate izango dituzte gaurkoan, Lierneko mendati egoko dute 24. kilometroan, 2 aldiz igoko dute Gabiriko gaina, 43 eta 53. kilometrotan, eta Mandubiko gaina izango da azkeneko mendatia, justo metara iritsi aurretik, 78. kilometroan. Lehenengo 3 mendatiak 3. mailakoak izango dira, beraz, 3, 2 eta 1 puntu lortuko dituzte mendateatik pasatzen dien lehenengo 3 txirindulariek, eta Mandubiko gaina 2. mailako izango da, beraz, puntuak bikoiztuta izango dira, 6, 4 eta 2 puntu jokatuko dielarik. Puntu horien baturak gero, metabolatetako edo tarteko helmugatako puntua bezalaxe, helmugan gehitu eta puntu gehien lortzen txunak, lideran maiota eramango du. Aurreko urtean ikusi genuen euskaldun bat baino gehiago oso paper onak egiten, aurten ere euskaldun maila honean dabiltzen euskalduna ditugu pelotoian, ez dakit Imanol zuri zein izen etortzen zaizkizu azkarritz egitean, ez diegun zuertak entzen karreran zehar, baina zein izango dira pare bat txirrindulari euskaldun kontuan hartu beharko nituzkenak, 3 bat. Baina doantxe komentatuko dugu, momentu hontantxe salida erreala edo irtera erreala eman dela ikusi dugu, eta, komentatzen zen bezala ez, aipatzeko izango liake adibidez Eritzatxega, 200 bat dortxalakin, hanpo taldeko txirindularia, oso lasterketa honak egiten dabil azken aldian, eta Gipuzkoako selekzioekin baitare Karmusineko turrian oso paperona betetzia lortuzun, Lazkaomendiko lasterketa irabazita baitare, Eneko Guartemendia Garaje Tolosa danenako txirindulari bai remarkatzeko ez dateke igual ez hainbeste gaurko, baino bai biharko etaparako. Pasaden astean Euskadiko txapelketan 2. gelditu zen, hor ikusten dugu baina pelotoiko irudiko ezkerraldian.
Eta, bueno, hortaz aparte, esan genezake, Nafarroko selekzioakin adibidez, Konor Aranburu etorri dela 191. Dortxalakin, oso txirindulari ona ez, pixkat eritzatxegan tankerakoa, eta, gaur izan daiteke behaientzako eguna proposagoa. Ikusten dugu pelotei buruan ranpo taldeko txirindulariak erasuan da biltzala, esan bezala tropelan maila handia do, bainat, urtero bezala, Europa mailako txirindulari junior onenak daude bertan. Eta, hemen Euskal Lurretan izaten den juvenil mailako lasterketarik garrantzitsuenetariko bat, ez bada garrantzitsuena Gipuzkoako klasika dugu, hortikan 32. edizioa ere ospatu izana gaurko egunarekin, eta zortea da bertako txirrindularientzako, Euskal txirrindularientzako horrelako lasterketa batean parte hartu alizatea, eta horregatik aipagarria da eta zoriontzekoa da, antolatzaileek egiten duten lana urtez urte, honek aurrera jarrai dezan, eta hemen bertako txirrindulariek hasteko horrelako zerbait bizitu alizateko aukera izatea, eta bestalde, beraien burua maila nazionalean jartzeko, edo bere izen maila nazionalean aipatzeko aukera izatea. Guztira, 162 txirrindulari izango dugu gaur irteeran, bainat, ikusten dugu hasierako kilometro hauetan tropela zabal dijoala, eta hasierako segurako biraje hortan, ziur tensillo handia egongo dela pelotoian, bainat, batez ere, helmugara begira behaien aukerak hain garbi ikusten dituzten txirrindulari horiek, hasierako kilometrotan saiatuko dira, leno, komentatu dugun aliziente horiekin, ez, metabolantiak eta mendatedetako lidergoak jokoan egongo dira, lehenengo Gipuzkoarran maiotare bai, txirrindulari horiek hasierako kilometro hauetan mugituko dira, ez ikusten dugu hemen Sueziako txirrindulari taldeko txirrindulari bat dela pixkat destakatzen, danenako txirrindulari bat atorratzetik baitare, baina, tropela nahiko erne dabil eta txirrindulari asko daude jokoan esan bezala, sari asko daudelako jokoan kilometro hauetan bainat. Gu egia da hemen goizetik gaude Ormaiztegin, eta ikustekoa dira egia esan txirrindulari duten itxura eta sasoia, guztiz profesionalak diren txirrindulariak ikusten ditu hemen, praktika osoa betetzen dute beraiek, eta ez da harritzekoa izango, bakoitzak bere paper ona egin nahi izatea, aipatu bezala, talde honetan egonak, zure burua bertan egoteko arrazoiak eman behar izaten ditu, eta horregatik talde guztietako interranteak izango ditugu gaurko eskapadan edo gaurko karreran zehar protagonista ikusten dugu, lehenengo kilometrotik pelotoia luze doala, lasterketako iesaldi egitea zaila izango da, 17 kilometrotara dagoeneko lehenengo mendatearekin hasiko dira, eta ziur pelotoiko txirrindulari pisutsuenak eta beraien tarte egin nahiko dutela bertara iritsi, baino lehen 191 dorsala ikusten dugu laguntza eske, pena, lehen aipatu dugun txirrindularia da, Nafarroko selekzioarekin. Konor Aranburu txirrindularia da hor, katiakin arazoa dituna. Eta pelotoi aurrea ez da geratuko noski, pena da, lasterketa laburrean olako arazo batek guztiz eragiten baditu lortu nahi den emaitzan. Eta zenbakia dugu hemen tropeleko lehenengo posizioetan, Matt Roy Hackers dugu Willerbord tardeko txirrindulari hau, hanpoko txirrindulari bera da momentu oro, ikusten dugu ranpo taldiare bai urteroko legez ez, gogo handiak indabilela hor iesaldia bilatu nahian, esan bezala eritzatxega txirrindulari jadakagu odakate baitare, sailkapen nagusia pixkat borrokatzeko moduko txirrindularia. Egia esan hanpo taldea disfrutatzeko talde bada, beraien izaera da guztiz iesaldietan sartu eta paper on bat egin nahi izatea, egia esan urtero izaten da lasterketa hauetan edo edozein lasterketetan iesaldiaren parte eta karrerak lehiatzen, eta egia esan talde izaera oso markatua duen taldea da. Bat dorsala ikusi dugu lehen, egia esan pertsonan ikusteko aukera eduki dugu hemen ere aurkezpenean, eta izugarrizko itxura duen txirrindularia da, kontuan hartzeko horietakoa, eta berezitasun bezala lasterketa hasierako metatik kantari zebilen goizean goiz, pentsa zer nolako lasaitasunarekin etorri den Ormaiztegira, eta ze etxeko lanak ondo egintan nola etorri den, karrerarako prest eta lasaitasun osoz hartuko baitu gaurko Gipuzkoako klasika, egun hauetako gaur eta biharko Gipuzkoako klasika. Nafarroko selekzioko txirrindulari bat dugu hain 5 segundoko tartiakin, Sami Almomani txirrindularia, eta, peloteko lehenengo posizioetan baitare aipagarria izan daitezkeen beste txirrindulari batzuk ikusten dugu, baina Urkona Zabalbea pasaden hastian anoetako
lasterketan bigarren izan zen, eta azkeneko lasterketa hauetan, paper ona betetzen eta bien txirindulari bada, eta, izan daiteke txirindularitako bat, gaurko etapa bezalakotan, igual mugimendu bat bilatu dezakena, ez, pixkat, aipatu txugun sari horiek bilatze aldea, eta, bere joera hori izaten da pixkat, ez? Bai, txirrindulari harina da, eta gaurko mendate kate hori oso ondo etorri posible zaio, eta ziur bere zer esan emango duela, lehen euskal txirrindularien artean ibiltzeko hautagaietako delako. Ikusten dugu lehenengo iesaldia eraikitzeko saiakera hau aurrera doala, pelotoiko lehenengo geldialdiak ere baditu gola berria pasa berri dugunean, eta hemen ikusten dugu, beste txirindulari batek arazoa zitula baita ere, uste dut Stade Toulouseneko txirindulari bat zela. Hemen hirukote bat elkartu da urrian, Nafarroko selekzioko txirindularetekin, Arrogeit Nova eta Sueziako txirindulari taldeakin, baina atzian hanpotaldia esan bezala ez dopozik, Iesaldian bila atera dia gaur, argi do, eta biha gabe, zaila ikusten dut iesaldi bat egotia. Beste txirindulari epagarri batzure izan daitezke, Maneix Larrañaga, ez? Leno berekin hitzeiteko aukera eduki dugu. Besa Géminis taldeko txirindularia, eta, pasaden hastian esan dugun bezala Urkok bigarren postua lortu zula, Maneix Larrañaga izan zen garaia anoetan, Euskadiko txapelketan oso paper politia betezun, eta egia esan, Besa Gemini taldeko txirindulariak paper oso ona betetzen ari dira aurtengo denboraldian. Ikusi dugu aurreko hirukotia ja harrapatu dutela, Sueziako taldean aurreko esaldi bat bilatzeko interesak bilela ikusten da, peloto ja oso luze ikusten da baita ere, hemen segurako errepidetan, lehenengo 5 kilometroa beteta daude ja, eta, orokorrian ikusten dugu txirindulari kanpotar asko da bilela aurreko posizioetan bainat. Bere ondo kolokatuta daudela Gipuzkoarrak eta Euskaldunak baita ere orokorrian, baino talde kanpotar asko, berezigarri izaten da normalean, Worldtourreko lasterketetan gonbidatuak izan diren taldeak hartzen dutela esaldian sartzeko ardura hori, hemen ikusten dugu gonbidatuak diren talde horiek nagusitasuna dutela pelotoian, eta karrera lehiatzerako hautagai nagusiak bere dituztela, eta bertako taldeak dira, iesaldian protagonismo hartu nahi izaten dutenak, Hanpoko txirrindulariak, Danenako txirrindulariak, Arabako selekzioko txirrindulariak, baina ez da nahikoa dirudienez, kanpotik etorri diren taldeak ere, binakako erasoak ere izaten dituzte, ematen ari dira ontsa pelote buruan ikusi dugun bezala, hor estrategia zarra erabiliaz bigarren txirrindulariak eratu eta lehenengoari tartetxoa egiten lagundu dio, bere taldekideak ere aurrera, eta orain Hanpoko txirrindulari bat ikusten dugu tartea pelotoi eta lehenengo postuan iesaldia egiten ari txirrindularien artean, eta dirudienez zatidura bat sortzen ari da iesaldiaren alde, eta ea aurrera egiteko aukera duten pelotoia ez da geratu, beraz, oraindik lan egiteko dago iesaldia sortzeko. Beti izan ohi dira lasterketa hasierako horrela oso azkarrak, gero behin iesaldia sortzerakoan, estabilizatzera jotzen du pelotoian ardura talde batek hartuaz, eta iesaldian errelebotan hasiaz, baina hori lortu arte hau izan ohi da lasterketa, ia maila guztietako lasterketen tendentzia. Ikusten dugu pelotoiaren atzekaldean sufrimendua, beste aurpegi batzuk ikusten dira, zoritxarrez guretzat euskal taldeetako txirrindulariak ikusten ditugu bertan sufritzen, ikusten ez dela karreraren hasieran izateak ez du kentzen, sufritzen hasteko momentua denikan, eta normalean ziurrenik pelotoian ondo ibiltzen diren txirrindulari horiek gaurko egunean eta gaurko lasterketa honetan sufritzea tokatuko zaila. Ikusten dugu pelotoian luze-luze, eta lehenengo iesaldian maila hondiko txirrindulariak sartzeko itxura duela. Orain honek eraso garrantzitsuaren itxura du, harritzeko dator talde asko falta baitira, baina maila hondiko txirrindulariak bertan ikus ditazkegu. Hori da ez bainat, oaintxe bertan segurako barientetik pasatzen nahi dira, oain urrengo urtondara izen dienien ezkerretara hartuko dute, segurako erdigunetik pasatzeko, eta hemen ikusten dugu talde bereko bi txirindulari juten nahi diela, hirugarren txirindulari bat gurpilan zijoan, baino ikusten da sufritzen nahi dela, hemen bertan izan dezakegu eguneko iesaldia bainat.
eta justo baita ere segurako pasaera horrekin koinziditzen du, betire hirukote hau azkarrago pasako da tropela baino. Ea dorsalak ikusteko aukera dugun, baina ondo moldatuko direnaren itxura du, egia esan bi talde bereko bi txirrindulariak oso itxura ona ematen dute, hirugarren hori nekatuago edo gehiago kostatzen ari zaioranen tankerak egiten ari zaie gutxienez, eta neurri ona da, hiru txirrindulariko iesaldia neurri ona da gaur bezalako lasterketa baterako, Manolek aipatu duen bezala segurako pasadizoak, eta pixka teknikoago diren bidetan denbora lortuko dute, eta hain txirrindulari gutxien artean ziurren ikan akordioa lortzeko erraztasunak izango dituzte. Ikusi dugu laugarren txirrindulari bat gerturatzen ari zaiela. Aurrian dauden talde bereko bi txirrindulariak Camps Majako taldeko txirrindularia dira bainat, eta atzetikan tropeletikan salto egiten aizen beste txirrindularia Jager Berman Jeiko taldeko txirrindularia zen. Hemen aurrian laukote bat sortu da, esan bezala talde bereko bi txirrindulari daute, Camps Majako taldekoak, Hagens Berman Jeiko taldeko beste txirrindulari bat, eta iruditzen zait, CPS profesional taldeko txirrindulari izan daitekela laugarren hori ez, bainat, urinez jantzita di joana. Itxura guztia du. Ez dakit, ondo oroituko zaren zunik esango nuke lehen urtean Jeiko taldeko txirrindulariak direla lasterketa osoa, sailkapen nagusi erabantzutenak, eta ziurrenik gaur ere beraiek nahiko dute kontrolpean eraman lasterketa, eta horretarako lehen pausua bete dute, iesaldian beraietako bat sartzea lortuaz, eta horrela pelotoiko lanak besteren bati egitea tokatuko zaizkio, beraiek seguru baitira aurrean txirrindulari bat sartuaz. Lau txirrindulari lasterketa buruan, 64 kilometro metara iristeko, eta, errepasatuko dugu Liernia mendatearen ezaugarriak nolakoak diren, Liernia mendate laburra da, kilometro terdi inguruko malda da, eta aipagarria da hasieran sarreran duen kurba txarra, edo aurrean sartzea garrantzitsua izango den kurba hori, eta naiz eta mendate laburra izan, egia esan mina handia egin dezakeen mendatea da, naiz eta mendatikan distantzia luzera egon oraindikan, maksimo moduan 13ko malda duen mendate izango da. Eta tropel buruan bainat, txirrindulariak ez daude pozik ikusten genuen hor. Segurako erdigunera igotzeko errepetxo hontan, mugimendua zeola tropel buruan. Ikusten dugu hemen aurreko laukotia segurako kaletan marrena da bilela. Ez da oso pasaerako modua bainat, naiz eta gaur girua laguntzen duen, lurra lehorra dago gaingoz. Eta txirrindularien zate hoi beste lasaitasun bat izango da, gaur ibiliko dien lasterketak errepidea barkatu. Egoera lehorrian edo guztian oso diferenteak izango liake, eta biharkoa berdin, bai euri egiten baldin badu biharko etapan bai, euriak zer esan izango du eta lasterketan markatzeko aukera bertan izango da. Aurreko laukotia seguratik barrenako errepideak pasatuzte, aldapa bera dijoaz, eta lehenengo Ormaiztegiko pasada horren bila dijoaz, 22. kilometruan, nun lehenengo tarteko helmuga izango den. Eta gutxi gora bera, 10-15 bat segundu esan dezakegu bainatola begibistaz, ez? Oain da momentu garrantzitsua, pelotoi aurrean segurako pase egiteko garrantzitsua izan da lehenengo postuetan egitea, esan zati arriskutsua da, edo tensioa handiko gunea, orain errepidea zabaltzen da, eta ikusiko da pelotoiak hartzen duen jarrera zein den aurrekoak garbi dago ez direla geratuko, adostasuna ikusten da lau txirrindularien artean, eta pelotoiaren jarrera ikusteko izango da, orain errepide zabalera iritsi eta hauek harrapatzeko saiakera egingo ote duen, edo geldialdia izango den ikusten dugu pixka bat zabaldu dela, baina erasoan jarraitzen dute atzetik. Hala ere, kostatuko zaie hauen gana iristea. Ikusten dugu Jeiko taldeko txirrindularia Oskar Skov dela, bere dorsala erraz identifikatu dugu lau zenbaki duen dorsala delako, eta hauen akordioa ona da, ikusiko dugu Ormaiztegira gerturatu ala, eta tarteko helmuga iritsi ala, nola jokatuko duten txirrindulariek, elkarri markajea egingo dioten, esprina izango ote den, eta ikusiko dugu bakoitzaren intentzioak zein diren, iesaldi hontan sartzerakoan agian, atzetik handatorren txirrindulari materi laguntza izango da, metabolanteak edo tarteko helmugak lehiatzea, mendiko helmugak lehiatzea,
edo eta lasterketaren bila joatea besterik gabe, esan bezala, arrazoi desberdinak egon daitezke ihesaldi hau hartu izanagatikan, eta ikusiko dugu bakoitzaren intentzioak zen diren. Tartean ikusi dugu pelotoia eta lasterketa buruaren artean txirrindulari bat, ez gara gai izan ikusteko ze taldekoa diren, baina egia esan bakarkako lanean kosta behartzaio aurreko lau hauen gana iristea, beraiek daramaden abiadura izugarria da, eta berakako joera duen errepidea izanik, zail da benetan talde baten abiadura ematea bakar lanean. Ikusten dugu pelotoia atzealdean ere dagoeneko lehen biktimak daudela, segurako biraje hori ipatu bezala oso luze izaten da pelotoia bertan, eta nahikoa da aurrean daramatzuna gelditzea, taldea luzatu eta usteko. Neri sensazioa ematen dit Beñat, Kref Bende taldeko txirindulari badela hortartean dagoena, maio txuri horrekin, bereizgarria beti, sensazioa ematen dit, eta gaina aurreko laukote hontara, pixkanaka hurbiltzen nahi den sensazioa dakat, hemen aurrian, joa oso hori ikusten da ez, eman da biltzala, tropela ez dago guztua, eta hori ikusten da atzekaldian, nidia zabalgo errepetxo hortan, txuriz jantzitako txirindulari badatorrela, txirindulari frantsesa izan daiteke. Errelebo oso luzo ematen ari da lasterketa buruan doan txirrindularia ez, ez dut ulertzen oso ondo zergatik, orain eman dio taldekideari erreleboa, baina azkenean bi taldekide sartzeak ere aukera hori ematen dizu, agian bat pixka bat gehiago sakrifikatzea bestearen mesedetan, baina, berezi, izan da, agian, kilometro osoko erreleboa emabaitu, orain laugarren doan txirrindulariak ikusten dugu, hor errepidera atzera begiratuta ez dela inorrageri, beraz, ez dakit pelotoiak tartean zioan txirrindularia harrapatzeko aukera izan duen, ikusten baitugu luz edo ala pelotoia eta geldi aldirik gabe. Eta, Beñat, 9-10 kilometro izango ditugu oain Ormaiztegiko pasada arte, nun, eguneko lehenengo puntuak banatuko dien, klasika ontako lehenengo puntu banatuko dien, esan bezala bitarteko helmuga izango ditugu gaurko lehenengo saio hontan, eta lehenengoak, hemendik 8-9 kilometrotara banatuko dira. Bai, bertan tarteko helmugen maiota lehiatuko dute, eta helmuga horretatik zuzenean, Liernieko igoerara joango dira txirrindulariak, beraz, bertan egindako esfortuak ere, agian min egin dezakete, jarraian Liernirako egin beharko duten esfortzurako. Ikusten dugu, tartea badagoela, orain ez dugu GPS-aren informaziorik, baina eta atzeko txirrindularia ere tartean segitzen duela. Beraz, pelotoiarekiko bere 30 segundu inguruak izango dituela iruditen zait, oraindik ere atzean agertu ez baita pelotoia hor ikusten dugu, irudian txikian pelotoia, eta tartean doan txirrindularia 15 bat segundu izango du lasterketa buruarekin. Ez da oso goera fina hor tartean dijoan Kref Bende taldeko txirrindularian zate Beñat, tropela eta iesaldian artean gehatzen zenean, bakarrik lanean, ez da inoiz egoera xamurra, holakotan komenigarria da, tartiak alik eta azkarren istia, itxteko kapazitatea baldin badago behintzat. Ikusten dugu hemen, tropela ja, Ormaiztegira bidean dijuala, laukotia hemen dabil baitare, elkar lanian ondo da biltzala ematen du, elkaren artean ondo ulertzen nahi diela, eta laguntzen du ez, esan bezala zu Beñat, talde bereko bi txirrindulari aurrean egotia laguntzen du pixkat, elkar lan hori sustatzen ez. Ikusten dugu baitaren nola lotura motuak aurreratzen duten iesaldia, behaien lana oso beharrezkoa, Beñat, hemendikan baitare eskerrak ematia, ez bakarrikan Gipuzkoa klasikoan, baino Gipuzkoa eta Euskal Herri mailan egiten dien lasterketa guztitan, egiten dien moto enlace edo lotura moto jei, behaiek gabe, lasterketak itea ezinezko izango litzatekelako, gure txirrindularian segurtasuna bermatu. Ikusten dugu hor Beñat, txirrindulari bat baino gehiago pixkat rekorridua laburtzen da bilela ez, eta hoi uzi mailako txirrindulari lasterketa batean, santzilluak eda egon daitezke, jakin dezazuen, txirrindulari hauek inoiz ezin dute kaleko jendia da ibiltzen den zeratatik eta hola pasa, txirrindularin bat hemen batez igual pixkat gehiago sufritzen dihoazen txirrindulari horiek metro batzuk aurrezteko edo zerriteko dagatela ez? Bai, hola, ipagarri bezala, lasterketa buruan iesaldian doan laudo osala identifikatzea lortu dugu lehen, Oskar Skof txirrindularia da, eta, bera australiarra da,
Imaginatu zen mailako txirrindulariak ditugun hemen, eta aipagarri moduan 15. Postua lortu zuen aurten, urtarriaren 7an, Australiako bakarkako jazarpeneko txapelketa nagusian. Legia ez junior mailan, baizik eta txapelketa nagusian, eta horrez gain junior mailan 3. postua ere lortu du, jazarpen, alegia, Australiako 3. da bakarkako jazarpenean junior mailan, eta 15. maila osoan, alegia, Imanol hemen dagoen txirrindularia, ez da edonor. Horrez gain, 14 dorsala, 43 dorsala, eta 44 dorsala ere baditugu lasterketa buruan, orain lortu dugu ikustea, eta hauek honako dira: Antonio Lucia 14 dorsalarekin, eta Bai, bainat, lau zenbakiz beteriko iesaldia dakago, berrogeita lau, 14 eta 43 dortxalak diamen aurreko laukotian. 85. dortxalari, esan bezala, bainat, Kref Bende taldeko txirindularia da hor atzetik joan taldia, ikusten dugu, tarte hortan da bilela, 10 segundoko diferentzia daka aurrekoakin, ematen du pixkat aurrian lasaitu diela, ez dakit, tropela baitare atzetik igual lasaitu dela, ez? Hemen ja baitare helmuga marran konboia datorrela entzuten dugu. Bai, eta tartean doan txirrindulareoak Selroy txirrindularia dugu. Pixka bat bere taldeariei lasterketa buruan errepresentazioa emateko saiakera horretan dabil, baina esan bete-bete eta iritsiko da lasterketa burura, iristea lortzen badu. Nik uste tarteiko helmuga baino lehen iristea lortu beharko duela gauzak ondo joateko, eta tarteko helmugan izango den esprinarekin berriro ere urrunduko zedio lasterketa burua, egia esan izugarrizko esfortzu egiten ari da txirrindularia aurrera iristeko. Eta hemen oain dortxalak jugula, bainat, 43. zenbakian James Aaron Cocker dakagu, eta txirrindulari honek ere badaki zer den irabaztia, Cadence Junior Road Race lasterketa irabazizun oain dela hilabete iskas, eta maila handiko lasterketak abaikor ditu, Kurne Bruselas Kurne, Nokereko Erse Junior Bertxilua, eta bar. Eta ikusten dugu hemen Kref Bende taldeko txirindularia, iesaldi jarrapatzen ari dela, esfortzu handia egin du, baina esan bezala, ematen du aurrian baita ere pixkat erritmoa erregulatu dela, atzea begirare bai seguraski tropela pixkat lasaituko zen, eta, txirindulari honek kriston esfortzu egin du, eta merezizune, baina aurrian sartzea, beraz boskote badakago hain aurreko posiziotan, ormaiztegira iristen egian honetan, eta hemen digutxira, lehenengo tarteko helmuga lehiatuko da. Bai, ikusi behar dugu orain pelotoia zenbatera pasako den, baina, egia esan lasterketari ere pixka bat aldatzen du, aurrera iritsi izana txirrindularianek. Azkenean, pelotoian talde bat gutxiago dago orain burua harrapatu nahi izateko helburuarekin, eta talde garrantzitsuetako bat. Pena da euskal talderik ez izatea lasterketa buruan, aipatu bezala maila handiko txirrindulariak dira lasterketa burua heltzea lortu duten horiek, eta ez da kasualitatea beraiek izatea gaurko eguneko protagonistak. Gaurko lasterketa ikusi dugu, indarrez egin den iesaldi batek markatuko duela, eta, euskal taldeek ez dute hainbeste txirrindulari denek aurrean egon alizateko, eta ziurrenik taldeetako txirrindulari indartsuenekin postu egitea erabakiko dute. Lehen aipatu dugu ditugun txirrindulari horiek, orain pelotoian lasai joango dira, eta bere taldekideek lan bikain egin beharko dute pelotoian posizio honean eramateko, edo beraien taldeko txirrindulari horri ahalik eta laguntza gehien emateko, aurkari dituzten kanpotarra hauei aurre egin ahal izateko. Bai, oain aurreko posizioetan sartu den txirrindularia, Axel Roy da, eta bere palmaresia baita ere garaipen emat ikusten dugu, bainat, hemen GP Fernandureleko lehenengo etapa irabazizun erlojupekoa, oain dela, hilabete iskas baitare, eta, pasaden hastian Ronde Van Blanderen edo Flandriako turrian izan zen junior bertxiluan, eta ez zuen lasterketa amaitzia lortu, baina, ikusten dugun zera honetan, beste posizio batzu baita ere baditu honak, bigarren postu bat, eta top bost ugari, Bai, lehenengo postetan askotan ibili den txirrindularia da, ikusten dugu, esango zenuen bezala ziur, lasterketa gelditu dela pelotoian,
hau izugarri ona da lasterketa buru diren 5 txirrindularientzako, eta geldialdia lehen aldiz, lasterketan 55 kilometro faltan, pelotoia lasaitu da, Euskal taldeak buruan, lehen aipatu dugun lan hori egiten, beraien txirrindulariak posiziorik hoberenean eramaten, eta ikusiko dugu nolako dinamika hartzen duen lasterketak kilometroak aurrera joan ala. Arraroa dena baina, da, esan bezala Camps Jamako taldeko bitxirundulari aurrean eukita, bere taldekideak bai hemen antolatzen nahi diela, hemen tropel buruan, ez dakit indar handiakin, baina behintzat tiraka dabiltzan sensazio ematen du, hor ikusten dugu baita ere txirindulari horien ruedan danena taldeko Eneko Ugartemendia da bilela, atzian oendikan erasuak edo behintzat jendia gogoak indebiela ikusten dugu, Bai, eta hemen lehen tarteko helmuga Ormaiztegin, pelotoia ikusten dugu igarotzen, beraz ziurrenikan lasterketa burua igaro da, eta ez dugu ikusteko aukerik izanea, saioan lehenengo pasadizua nola izan den kontatzeko aukera diguten, eta zueri ere kontatuko dizuegu lasterketa buruko lehenengo posizioak nola izan diren. Bai, baina nik hemen helmuga marran hartu duten eskuko kronometroakin behintzat, 50 segundo minutu inguruko aldia dakatela ematen du lasterketa buruak, Atzian ematen zuen sensazioa, igual txirindularien bat ez dela konturatu iesaldia dakagunik, hor esprintatzeko tarteko helmugan puntu jokoan etzeon printzipioz, beraz, ematen du txirindularien bat pixkat despistatu dela, eta aurreko boskotia, pixkat jokuz kanpo harrapatu dula eskapain den momentu hortan, ez? Bai, nik uste dut orain txirrindulariak aurrean kolokatzea, tiratzeko intentzioz baino gehiago, Liernirako posizionak eta edo Ormaiztegi beraren paso txarro horretako posizio onak hartzeko antolaketa dela, dirudienez ontzat eman du pelotoiak lasterketan ikusten dugun 5 iesaldia, eta ikusiko duzte taldek hartzen duen ardura etorkizunean hau, bertan bera udatzeko minutu inguruko errenta 51 segunduko errenta jartzen digute, eta Liernia hastear da lasterketa burua, egia esan malda gogorrena lehenengo zati horretan du, eta ikusiko dugu nola evoluzionatzen duen lasterketak. Tropel buruan hor ikusten dugu Bizkaiko selekzioko Axular Aldazabal baitare, Irudian eskubialdetik Nafarroko selekzioko beste txirindulari bat, Eneko Ugartemendia baitare, ezkerraldetik kanpoko txirindulariak, Oiako limusin taldeko txirindulariak ere bai, pixkat talde euskalduna lasterketan ibilbide hau ezagutze alde hortatik, tropel buruan azaldu dira, badakitelako zer datorren, bai Lierniko igoera igoera gogorra izan daitekela, baina batez ere baita ere aldapa bera hortan, pelotoia asko luzatzeko ohitura dakate, eta gehiago gaur ez, Uzi mailako lasterketa batean, eta ikusten dugu Biberos Mardu taldeko txirindulari bat abilela tropel buruan oain, Eneko Ugartemendiatzetik, Axular Aldazabal, eta baita ere Nafarroko selekzioko txirindulari bat, eta hoi esanta, pentsatzen dugu, hemen momentu honetan, Aranur taldeko txirindulari batek zulatua izan duelan sensazio eman dit atzeko gurpilan, eta esaten genuna, Konor Aranburu lasterketa hasieran arazoak inibili den txirindularia, ez dakigu oso ongi tropelea sartu den berriro, edo arazoakin jarraitzen duen. Bai, hemen ikusten dugu lasterketa burua Lierniako maldetan gora, ez zaie asko falta helmugara iristeko. Eta ematen du lasterketa buruan, Camps Majako taldeko txirindularitako bat batzea gelditu dela, baina esaten zenuna igual lehenengo kilometro horietan laneako zeon txirindulari bat zen horietako bat, baina 4 txirindulari gelditu dira aurrian, ez dakigu arazoren bategatik gelditu den, edo lehenengo kilometro hauetan esfortzu handia guaindun bere taldekidean alde, eta aurrian esan bezala 4 txirindulari gelditu dira. Oain hemen Lierniko igoeran gaude, eta zuen informaziorako gaurko egunean 3 abituallamiento puntu daude, eta horietako lehenengoa Lierniko igoera hontan da, ikusiko txugu hemen auxiliar ugari, talde guztietako auxiliar ugari, gaurkoa ez da egun berua, nahiko giro hona do, eta lasterketare bai bea motxa da, baina taldiak eta beti txirindularia joan gitortzen zaie ur freskoz pixkat, askotan gatzak eta jateko ere bai, pixkat. Batez ere iesaldiko jende honentzako, pixkat esfortzua tropelia baino handiagoa izan daitekelako. Eta ikusten dugu ja Lierniko azkeneko rekta hortan daudela, bukaerako kurba hortan
pilatu hori da jendia normalian, eta hor aurreko kurba hori emanta segituan goian izango geha, esan bezala aldapa berako hortan, tropela ikusiko dugu ziur, asko luzatuko dela. Bai, jetxera azkarra da, baina kurba txarpare bat dituena, bai hasieran, bai jetxera amaitzeko, esan bezala, bosteko taldea zena lau txirrindularitan geratu zaigu, eta dirudienez, bere lanak ondo beteta utzi du taldea txirrindulariak, minutu inguruko tarte horrek, begira ze abantaila eman dien, pelotoia baina 20 segundu, 15 segundu motela goiko bai dute Liernia lasterketa buruko txirrindulariak, eta hala ere errenta handiarekin amaituko dute buruan. Pelotoia zabal-zabal eginta ikusten dugu, berezia, zeren eta nahiko denbora jaten ari diote lasterketa buruari, dagoeneko 51 segundu inguruko tarteaz besterik ez dute, baina, bueno, azkarri gotzen ari dilarela, ez da hori ikusten dugu erasoa, mendiko puntuak lortzeko helburuz, eta dirudienez lehiatu egingo diote goian, ez eta sprint handirik ikusten ari ez garen lasterketan, ea ikusten dugu nola igarotzen diren, eta krefeko txirrindulari izan da, azkeneko momentuan. Eta Arabako selekzioa dabil hemen oso ondo kolokatuta, bainat, hemen tropel buruan lauz pabos txirrindulari ikusten jugu hor morez jantzita, eneko gartemendia baitare hor iesaldian ibili den txirrindulariteko bat harrapatzen, eta jotzen nahi da, eneko gartemendia jotzen nahi da azkeneko Lierniko rekta hontan, Bai, ziurrenik Maldabera posizio bat eskuratzeko asmoz hariko da, esan bezala Maldabera hori lasai jeistea, garrantzitsua baita gaurko egunean. Esan bezala zorua lehor dago, baina hala ere ez da jetxiera oso ona, eta bertako txirrindularen abantaila da, ez da gaur egun dena GPS bidez eta ondo begiratzen duten kanpoko talde, ezagutzea benetan lurra bera nolakoa den, aldea ederra ikusten baitugu nolako lurra dagoen jetxieran, eta ikusgarria, hala ere zein abiaduran jeisteko gaitasuna duten txirrindulari ikusten dugu hiru besterik ez direla geratu lasterketa buruan, ez dakigu erorkera izan ote duen laugarren txirrindulariak edo besterik gabe aurrerago edo atzerago doan. Sensazioa eman dit eta aurretik zegoela, ez dakit hor maio txuri bat ikusi duten sensazioa eman dit, eta esan bezala, pelotoia hemen errepide honetan asko luzatuko da, bainat. Izugarrizko alde da pelotoiaren buruan doan txirrindularia, eta pelotoia amaieran dagoen txirrindularen artean igual 15 segunduko aldea ere izateko gai da, eta hori behin lauera iritsi eta pelotoiak gelditzen ez baldin bada, zuloak, tarteak eta pelotoia ustea besterik ez du ekartzen. Eta ointxe bertan GPS-iak 30 segunduko diferentzia esaten dugu, Lierniko aldapa honek, eta pixkat aldapa bera hontarako kolokatu nahi horrek tropelak iesaldi jarrapatzia eragin du, ikusten dugu hemen obratako zatitxo badakagula, baina, oaingoz behintzat aldapa bera hontan, jetxiera hontan arazoik gabe pasadia, lau korredore aurrian, esan bezala kref bende taldeko txirrindularia aurretik zeon. 15 segunduko aldea ere izateko gai da, eta hori behin lauera iritsi. Perkantre txiki bat hor, eta dugu arazoik horrein iruditu zara, lasterketa buruan 44 zenbakiarekin doan Daniel Davisek ezetzkoa esan diola errelegotan aritzeari bere lasterketa burukideei, eta igual usten du oraindik pelotoiak harrapatu ez duela bere taldekidea, edo, agian hori aprobetxatzen ari da, eskusa hori aprobetxatzen ari da indar pixka bat gordetzeko, baina baliteke lasterketa buruan dagoen akordio hori haustea, edo, lasterketaren dinamika apurtza. Ikusten dugu pelotoiaren atzekaldean erasoak hasi direla berriro ere, esan orain dagoen bidea laburragoa da, edo eta hain zabala, eta beste errepikapen dugu, Arabako txirrindulariak izan duen, Arabako selekzioko txirrindulariak izan duen erorkerarekin, ez dirudi erorkera txarra izan denik, nahiz eta... Ematen du hor dexente frenatzeko aukera eukidula, ez, eta, erori dela ikusi da, baina behintzat abiodura dexente murriztu dula, eta, ematen zuen behintzat, belarretako zati hortan gelditzeko kapazia edukidula, erorkera handiagoa izan gabe. Normalean, kitamidosaren kontra edo errepidearen kontra jotzerakoan egiten dira txirrindularitzan erorkeren tan mina handienak, eta zirudienez belarretara erori da, eta horrez gain sareak geldituko ziola
zionare itxura du, espero du gondo gotea, eta bitartean lasterketak berdin jarraitzen du, itxura zuen erreleboak emateaz geratuko zela lehen aipatutako txirrindularia, baina ez besterik gabe jan, indarrak errekuperatu eta akordio honean jarraitzen dute lasterketa buruan ez dira geratu eta errelebo honak emanez jarraitzen dute. 20 segunduko tartia markatzen digute bain bainat, ikusi gu tropela behin behera iritsi denean. Geldialdi antzeko bate ondela eta uste dut Wheeler Club Bilboruit edo Jeikoko txirindulari badela bai ez, hor metro batzukin oain. Egia esan, desarrollo handia mugitzen nahi da, baina bai tendentzia berakako karetera badela, baina, bueno, desarrollo handia mugitzen nahi den txirindulari bada uste dut. Zazpigarren dortxala izan daiteke ez? Ez da, oikoa horrela ikustea txirrindulariak, eta bakarkako seigarren dortxala eruditzen zait. Guli. Bakarkako jazarpeinen ikusten dira normalean horrelako desarrolloa mugitzeko joera, beraz, agian bakarkako jazarpenan ondo moldatzen den txirrindularia da, ez talde zutika egiteak horren kontra egiten dio, baina, bueno, bere bidea ere hasi du, oraintxe 11 segundu besterik ez da duela jartzen du GPS-ean, baina ez dakit oso ziurra izango den hori ikusi duen irudien baitan tarte handiago dela ere dirudi, eta atzetikan beste txirrindulari bat ere gerturatzen ari zaigu. Gehien bat seguraski bainat, txirrindulari honen eta iesadian arteko diferentia izango da 7-8 segundukoa, ez behintzat tropelakin, eta, bueno... Tartean motua izan eta ez dakit, tarte gehiago izango zuten, hor inguru hortan ibiliko dira gagian 15 segundu, nahiz eta ez zaien pedal kolpe oso bizia ikusten, aurreko lau txirrindulariak askoz biziago da zela dirudi behintzat. 5 segundu ez dira izango, baina behintzat oso urruti ez da biltza, bainat, eta, bueno, aprobetxatu baita ere, esatia, talde guztitako dortxalak batetik 6ra dihua zela, 6 txirrindulari ekarri dituzte gehienez talde guztiek, beraz, amarnaka, batetik 6rako dortxalak izango jugula, txirrindulari talden batek, igual txirrindulariren bat gutxillo ekarri du, baina orokorrean talde guztiak 6 txirrindularirekin atera dira. Eta orain Maldabera ikusten, Maldaberako joera duen lasterketa zatia ikusten dugu, eta lehen hasieran aipatu bezala, begira. Ikusten dugu aitartea ez dela guk usten genuen bezain handia, eta oso gertu dagoela lasterketa burura heltzeko 6 dorsala, ondo ikusi dugu, Dean Woolley txirrindularia da, eta egia esan, nahiz eta desarroi ondoen mugitu eta bakarkeko jazarpenean ari, dagoeneko aurrera iristeko momentuan dagoela dirudi ikusten da aurrean duen taldekidea ez dela ohartu oraindik ere atzetik datorkiola taldekidea eta errelebotan ari dela, baina karrera oso ondo jarriko zaie biak aurrean elkartzen diren momentuan. Ikusi dugu nola Oezen edo behintzat antolakuntzako autoak aurrera pasadien, mugimendu horrek esan nahi du, atzetik txirrindularia sartzen nahi dela, bainat, normalian bi talden arteko autoak aurrera pasatzen dienean, esan nahi du, bi talde juntatzen nahi diela, eta atzetik datorren txirrindulariai edo taldiai laguntza hori ez eskaintzearren, iten dena da, ibilgailuak aurre edo nunbait atzian apartatu, rebufo hori hartu ez dezaten eta bentajai geuk ez dezaten. Hor sartu da oaintxe bertan txirrindularia, Dean Woolley aipatutako hori, tropeletikan salto inta Lierniko bajadara iritsi ondoren, bajada bukatuta gero, eta txirrindulari ego Afrikara, Sudafrikakoa, eta bai erlojupeko saioan eta bai lineako saioan, kanpeonato txapelketa nazionaletan, bigarren postua lortu du, baita ere, lasterketa oso garrantzitsuak lehiatutako txirrindularia da, pasaden hastian baita ere Flanderiako turrian egondako txirrindularia da, 29. postua daka Lieja txapelketan, eta Portugaleko lasterketan baita ere top 10 desiente lortutako txirrindularia da. Oraindik ez du garaipen ezagutu aurtengo denboraldian, baina guztiz kontuan izan beharreko txirrindularia dela garbi dago. Atzean ere atzetik datorkiete lasterketa buruari beste txirrindulari bat, hemen jartzen duenen baitan 20 segundu inguruko tartea du, esan berezia da horrela banaka iristea txirrindulariak lasterketa burura, eta izugarrizko gaitasuna behar da horrelako apostua egin, eta horrez gain
lortzeko, alegia, pelotoia baino azkarrago eta lasterketa buruan erreloka baino azkarrago joatea, kargako jazarpenean izugarrizko maila duzunaren erakusgarri da. Ikusten dugun tarteko txirrindularia 11 dorsalarekin doan Salvatore Caruso txirrindularia da. Bai, talde italiarretik datorren txirrindulari bada, eta honek bai izautu dula garaipena, Martxo bukaera Memorial Giuseppa Patelaro lasterketa irabazia lortu zuen Italian, baina, egia esan, lehiatu txun lasterketa guztietan bainat, nahiko posizio txukuna lortu zuen, Heroikal bukatzia ez zuen lortu, baina lehiatu txun lasterketa guztietan behintzat top 15 lortu du. Alare garrantzitsua da, inungo meritorik kendu gabe, txirrindularoen palmaresa ikusterakoan, haian ez dira horren beste garaipen ikusten eta postu honak ikusten dira, baina beraien kalendarioa oso maila honeko lasterketez beterik dagoelako izaten hori dago. Alegia, askotan 10. postu bat ikusten dugu edo 6. bat eta iruditzen zaigu noski ospatzeko dela, baina ez dela garaipen bat bezen garrantzitsua, baina maila hauetako lasterketetan 10. postu bat herrikoiagoak diren karreretan lehenengo postu bat izatea baino esanguratsuago izan hori da. Horregatik anabek oso ohituak daude, kanpotik etorri diren taldeak oso ohituak daude maila altuko lasterketa hauetara, eta berain egunerokotasuna da horrelako abiadan eta horrelako lehietan ibiltzea. Bestalde ikusten dugun moduan gure taldei gehiago kostatzen ari zaie lasterketaren dinamikara egokitzea, eta hori dela eta ez ditugu ikusi lasterketa buruan hasieran hanpoko txirrindulariak ikusi ditugu beraien izaera hori erakusten, baina kilometroak aurrera joan ala ikusi dugun 30 kilometro hauetan guztiz aldatu da errealitatea, eta paper defentsiboago bate jokatzen hasi dira gure txirrindulariak, eta hau da gaun errealitatea. Bai, ez baina nik uste momentua dela baitare, gora ipatzeko hemen Euskal Herri mailan dakagun egutegia, Aldi berian zuk esaten zenun, txirrindulari kanpotarrek lasterketa, maila handiko lasterketa duztela palmaresian, baino baitare aipatu beharra dago, hemen txirrindulari euskaldunan palmaresa begiratzen dugunean, lehiaketa ugariz betetako palmaresak izaten diela, Bai, hemen Euskal Herri mailan astebururo ez baldin bada ia astebururo lasterketa daudela, eta hori baita ere zaindu beharreko zerbait da, Bai, esan hori izugarrizko aukera da horren beste lasterketaz beteriko egutegi bat izatea. Eta etxetik hain gertu, hainbeste lasterketa edukitzea. Bai, guk normaltzat eman izan dugun zerbait da, baina nahikoa da afizionatu mailan estatuko beste txirrindulari batekin hitz egiten hastea, eta beraiek bertan baloratzen dute hemen daukagun harribitxi hori beste lasterketaz betetako egutegiak izatea. Lasterketa buruan akordioa ona eta dinamika ere oso ona dugu gaurko lasterketan ikusi dugu herrialde ezberdinetako txirrindulariak direla buruan, eta Europaz gain munduko leku ezberdinetatik etorritako txirrindulariak direla. Bai, hemen leheno bezala bainat, oain tropela dator berriro lasterketa dator Ormaiztegiko kaletan barrena, eta eguneko 2. tarteko helmuga izango du. Ez daukagu informazio horiko hengoz nola izan den lehenengo tarteko helmugako pasaera hoi, baino, ja lasterketako burbuja deitzen dena, Ormaiztegiko kaletan barrena dijua, eta lasterketa buruan dijua zenoain 5 txirrindulari hauek, 2. tarteko helmuga hortara bidian dijuaz, 37 kilometro horren bila, eta lasterketa erdia ja beteko genuke, lasterketaren, zati gogorrena falta delaik. Bai, Ormaiztegiko tarteko helmuga baino lehen ekozon hori izango dute, mailaroetako lasterketetan ohikoa den, zona da, beraien zikinkeriak edo botatzeko momentu delako, ingurunea zaintzearen alde egintako neurri horietakoa da, eta esan izugarrizko aurreraketa izan du da, txirrindularitza kirol jasangarriago eta respetagarriago bat izateko. Lasterketa aurrera doan enean ikusten dugu pelotoi buruan lanean jarraitzen dutela taldek. Eta 53 zenbakia da, bainat, leno Camps Majako taldeko txirrindulari hoi, iesaldian egon den txirrindulari hoi, da bain tropel buruan dijoan, kriston plantadun txirrindulari hoi. Bai. Eta barain
Barineko txirindularia baita ere antolatzen ari ziren horren. Arraroa, hala ere bera lasterketa, pelote buruan tiraka egotea, lasterketa buruan ere beraien txirrindulari bat dutenean, eta ez dakit, estrategia gaizki atera ote zaien, edo lasterketa burura etorri den txirrindulari ere bat indartxo ikusten ote duten, baina ez dute garbi ikusiko beraien apostua lasterketa buruan dagoenikan, eta pelotoiei lan egitea erabaki dute. Bahrein taldeko txirrindulariak ere ikusi ditugu pelotoi buruan antolatzen, eta horiek bai izango direla garrantzitsuak aurreko talde hau harrapatzerako orduan. Ikusten dugu pelotoia minutu eta 40 segundu da gerturatu dela, eta Kanibal taldeko txirindulariakoa tropelian jotzen nahi dira, minutu 40 markatzen digute, iparraldeko txirindularia baitare hor, posizioa borrokatzen nahi dira pixkat, ez dakigu laneako interesakin dabiltzan, edo batez ere kolokatzeko bakarri den. Bai, askotan erreferentziak zenbaterainokoak diren onak eta txarrak jakitea zaila dagu, ikusleak orokorran ohituak gaude profesionaletako erreferentzia ikustea, 10 km/h minutu jateko gaitasuna duela pelotoiak edo ideia hori buruan izatera, baina, klaro, hau juvenil mailako txirrindularitza da, maila handiko txirrindularitza, baina hala ere referentzia horiek aldatu egiten dira, eta dagoeneko 2 minutuko aldea duen taldea dago lasterketa buruan, egia da, oraindik eguneko porturi garrantzitsuenak edo zaienak dituzte aurretikan, baina eban ikusten dugu lasterketa buruan arazoekin edo sufritzen txirrindularia, eta igual hori da pelote buruan ere lanean aritzeko arrazoia. Eta hor ikusi dugu bainat, 2 minutu 10 rekotartia markatzen diguten hortan, Gipuzkoako Federazioko auto neutroak iesaldia aurreratu dula. Segurazki horrek esan nahiko du, iesaldian dauden txirindularien taldetako autoak aurrera pasa diela, edo zer behar baldin baute ere bere behaien txirindulariak asistitzeko, orduan neutro den autoak, pixkat, bi taldeen artetik irtetze alde hortara, iesaldia aurreratu du, eta esan bezala, bainat, 44 zenbaki honek, indar falta dula antzematen da pixkat, komentatzen digute GPS-ia gaizki dijuala, orduan segurazki tartia baita ere txikiagoa izango da. Ikusten dugu Daniel Davis 44 zenbakia sufritzen lasterketa buruan. Egia da sufritzen ari dela, baina aldi berean hortxe da dagoela, agian keinuak egiten ari da, edo erreleboren bat saltatzeko asmoz ari da egiten horrelakoak. Nik gogoratzen dut Bo Ekler bere garaian ere horrela ibiltzen zela, eta iaia berekin tur bat eraman zuen horrela. Eta, esaten diguten honetan, arrazoi orduan, GPS-ia gaizki zeon, iesaldia eta tropela oso elkarrekin daude, eta beraz, neutro den auto horrek hori bertatik irtetzeko arrazoia, lehen aipatu duguna da, tropelari iesaldia harrapatzeko bentaja hori kentze aldea, eta bentaja hori ez edukitzeko, autoak iesaldia eta tropelan artetik irten dira, tropelak indarrez harrapatu beharko txulako iesaldian dihuzten txirinduriak baino, txirindularia hori inorrek ez dileken duko tarteko helmugen lehia, baina hemen ormaizte dugu galetan zehar, ikusiko dugu, bende taldeko txirindulari izango dela seguraski, bende taldeko txirindularia edo 44. Bortxala izango da tarteko helmugatako garaia. Nik esan nuke bende txirrindulari izan dela, hori hendik ez dakigu lehenengo igaro horretan zein izan den, baina ikusi dugu Davis hori etzela indarrez horren justuari, eta tarteko helmuga lehiatzea helburutzat zuela gaurko egunean. Ikusi dugunagatikan baliteke hasieran edo lehenengo pasadan ere beraie biak izanak lehiatu dutenak, eta baliteke berain artean soilik egotea gaurko tarteko helmugen lehia. Bestalde ikusten dugu gainontzeko iesaldiko txirrindulariak postua beste badela, eta lasterketa edo mendiko helmuga dela beraien helburua, beraz aurrera jarritzen dute erreleboekin, atzean ikusten dugu hanpoko txirrindulari bat lasterketa burura gerturatzen, hori posteko notizia da hori, esan ere euskal talde bat hor ikustea, eta hemen gauzak aldatzen hasi dira, Gabiriko gainera gerturatzen hasi diren honetan, 3. mailako mendatea izango dugu Gabiri gaina. Repaso azkar bat eginez Gabiri gainarena, 2 kilometro terdiko pasatxoko
gaina da honakoa, hasieran dauka tarterik zailena, eta zenbat eta gorago doan enean lauago bihurtzen doa, beraz, arnas luzeko txirrindularentzako portu ona da, zaila da esplosibo izanikan atzean geratzea, eta zaila izango litzake pelotoiaren osotasuna ustea bertan. Hori agian aurrerago mandubia portuan gertatu daitekeen bezala, esan bezala azkeneko kilometroaneko laua du Gabiria gainak, eta gaurko egunean bi alde zigo beharko duenez, agian lasterketa irabaztera torri dien horiek, errekonozimendu igoera gisa erabiliko dute lehenengo igoera hau. Arro egiteko txirindulari badago hain, pixkat interesa gehiena erakusten nahi dena, iparraldeko txirindularia bat baita ere behin aurreko posiziotan, eta pixkat lasterketa bainat, lasterketan inflexio puntu batian gaude ez, justo bain, Lierni pasata lasterketan gogortasuna guain hasiko da, eta lasterketa guztia tropela den elkarrekin dakagu, 37 kilometro hauetan lasterketa hasieratik hasiko galiz bezala izango litzake ez, tarteko helmugetako sarila ja puntu gehiago ez dago jokuan, beraz, juezek eta puntuak asignatu eta banaketa egiten dutenean, ikusiko dugu zenek eramango duen hurrengo etapetan tarteko helmugetako lideran maiota, eta, lasterketak oain daka zati gogorrena, Gabiriko bi igoera horiekin eta azkeneko mandubiko igoerakin. Egia da, Gabiriaren zatiri gogorrena igaro dutela, igarotzear daudela dagoeneko txirrindulariak, eta inflexio puntu hau hausteko ikusten dugu berriro ere talde bereko txirrindulariak erasoan, eta kanibal taldeko txirrindulariak orain beste protagonismo bat hartu nahi dutela, lasterketaren erdia igaro ondoren, beraien taldeko bitxirrindulari sartuaz eraso honetan. Eta Arabako selekzioko txirrindulari bat, baita ere hemen Kanibal Bahrain Victorious taldeko bitxirrindulari, Wilboruit taldeko txirrindulari bat, eta Arabako selekzioko txirrindulari bat hemen aurreko laukote honetan metro batzuk hartuz. Egia esan iesaldi ona litzateke aurrera egiteko, guri bentsat postuko liguke euskal txirrindulari bat horrelako lasterketa batean lehenengo postuetan ikusteaz, eta aipatu bezala dagoeneko Maldaren zatirik gogorrena igaro ostean, ziurrenik platerra handia sartu, kendu badute momenturen batean, eta mendatearen tontorrera abiada bizian joango dira txirrindulariak, nahiz eta ez dugun erreferentziarik ziur nago 25 kilometro ordutik gorako abiadura izango dutela Maldan gora, beraz izugarria da, eta atzean hanpo taldeko txirrindulari ere bat ikusten dugu aurrera heldu nahian. Hanpoko txirrindulari bat zijoan, egila esan ziztu bizian atera tropeletik bainat, baita ere beste txirrindulari bat zijoan bere aurretik, aurreko laukotia harrapatu nahian, eta, tropela zijoan aurretik baita ere. Hemen iruditzen zait ezakit eritzatxegabea dela, bainat uste dut hanpoko txirrindulari hau, eritzatxegabea dela, eta mugimendu, ausarta, puntu honetan, jakinta Euskaldunen artean behintzat maila handienetako dakan txirrindularia bea dela, mugimendu oso ausarta eta alare aldi berian nahiko inteligentia iruditzen zait. Hemen aurrian jutia betire komodoago izango da tropelian jutia baino, eta azkenian asko ez gastatzia lortzen baldin badu, behintzat releboietan pixkat eskakeatzia lortzen baldin badu eta bar, mugimendu ona iruditzen zait, batez ere, bere buru erakusteko ere bai, eta nire ustez gaina orain datozen kilometroak kontuan harturik, alegia orain Gabiria gaina hartzen dutenean, jetxe eta berriro ere Gabiria igotzen hasiko dira zuzenean, ez dago metro lauikan batetik bestera, beraz oso mugimendu inteligentea da, azkenean pelotoian tensioa baitago gora zoazenean eta bereziki beraka zoazenean erorkera ugari izaten dira, eta espezialki indarrikan gastatu gabe, aurrean egoteko eta lasai joateko, aukera bat da datozen igoeretan, honako igoera honetan, Gabiriako igoera honetan, eta datorren Gabiriako igoeran ere horrez gain, pelotoian doazen izarrak esango dugu eraso egiterakoan, berak dagoeneko errenta pixka batekin hartzen badu eraso hori, esplosibitatea handieneko momentu hori ez egin beharra lortzen du. Agatzean ez dugu pelotoia ikusten gainera, beraz, oparo ari da izaten oraingoz iesaldia, eta iesaldian bertan ere elkarri begira, eta inorrek ez du akordio honik hartzen iesaldi honetan. Ikusten dutugu 6 txirrindulari direla oraintxe buruan,
eta bai, markajea bertako txirrindularien artean. Bai, 6 txirindulari daude hor lasterketa buruan, baina tropela etzi joan oso hor beste txirindulari batek ihes egin du, baina tropeleko lehenengo unitatia behintzat hortxe daude, guztira lasterketa burutikan gehienez 10 segundutara egongo da tropela, baina mugimendu daude atzetik, baina esan bezala, portua nahiko eramangarria izaten da, batez ere tropelian ongi sartuta juten baldin bazea, baina horrek esan nahi du baita ere, txirindulari askontzako aukera izan daitekela. Txirindulari rodadoriantza da indar handiko txirindulari antzat, den portua da. Orduan, pixkat guztiz eskaladoria izan gabe, mina hundi egin dezaken terreno bada. Bai, ikusi dugun momentu horretan pelotoia abiadua bizian zetorren atzetik, beraz, agian lasterketa buruan dauden txirrindulari horietakoren bat arriskutsu ikusten dute, eskubirako birajea eta ziztu batean, gabiria gaina hartuko dute txirrindulariek. Aipatu bezala, behin gainera iristerakoan, Maldabera hartu eta zuzenean gabiriaren bigarren igoerarekin hasiko dira. Tartean, pelotoi eta lasterketa buruaren artean txirrindulari bat ikusten dugu, orduan 6 zazpikote bilakatuko zaiguenaren itxura du, eta lasterketa buru den 6kotea biada honean doa gainera. Egia esan ez dute abiada konstante bat eramateko gaitasunik, eta azkartu moteldu horretan ari diren sentsazio ematen du, azkenean hori pelotoiaren onuragarri delari, hemen honena pelotoi izugarrizko abiadan, erein kanibal taldeko txirrindulari ikusten dugu pelotoi buruan ere, beraz, haze egoera egiten ari den taldea, lasterketa buruan bi txirrindulari, pelotoiaren buruan beste bat, egia esan pixkat kontra esankorra ere izan daiteke, baina azkenien ziurren ikan pelotoian min egitea izango zuten helburu, eta lortzen ari dira pelotoia luze, eta 35 kilometro baina gutxiago falta den honetan, berriro ere pelotoia elkarrekin, eta gabiri gainearen bila, Arabako selekzioko txirrindularia, eta ea bertako puntuak lortzen duen. Bai, egia esan, txirindulari hau iten nahi den lehenengo etapa hau baina neko ikusgarria da, Nik uste momentu oro Arabako selekzioko txirindulari bera dela, Eritz Etxegabea ere bai hor aurreko posizioetan dabil, Bahrain Victorious taldia, Kanibal Bahrain Victorious taldia oso ongi antolatuta dabil. Bai, taldearen osotasunea ikusten baitugu pelotoi buruan, orain azken erasoak ikusten dugu, tontorretik oso gertu gauden honetan. Eta ikusten dugu bainat, esan bezala hau da, etapa honetan dakagun bigarren abituallamentu puntua eta auxiliar guztiak ikusten dugu, txirrindulariai ur freskua eman aian. 34 kilometro falta dia helmugarako. Eta ea lasterketak nola evoluzionatzen duen, esan bezala, gabiriaren hasieran, lehenengo gabiriaren hasieran, genuen egoera berdina izango dugula dirudi bigarren gabiriaren hasieran ere. Orduan, pelikula errepikatuko da, ziurrenik amaiera ezberdinarekin, zein lortzen dituen lehenengo pasada honetan puntuak, ze postuetan igarotzen diren puntuak eskuratzeko, eta guk tarteko helmugen informazioa dugularik, zueri ere esango dizuegu, eta mendiko helmugan ere nola igarotzen diren nahitan, informazio ere pasatzen joango gara. Oraintxe ez dugu irudirikan gabirian gertatzen ari denari buruz, ziur Laster berriro ere bueltan izango ditugula, baina itxura zuenez Bahrainek duen nagusitasuna ikusirikan eta iesaldian nahi izan ez dutenez, izan ere beraien taldekide bat atzetik tiraka hasi baita berriro ere pelotoia elkartzeko, ziurrenikan kontrolpean eramaniko dute lasterketa gabiriaren bigarren hasieraraino, ondo posizionatuak egin jetxiera, eta bigarren gabirian ea lasterketa erabakitzeko mugimendurik izango dugun ikusi, edo berriro ere irudiak orain 33 kilometro metarako,
Gabiria gaina hartu eta Maldabera hasiko dute, esan bezala, Gabiriaren bigarren igoera egiteko. Zer iruditzen zaizu, Imanol, nolako egoera dugu oraintxe pelotoian lasterketan, geratzen zaizkigun 33 kilometro hauek hauei aurre egiteko? Bueno, nik uste mina asko egiteko terrenoa daula bendikan bainat. Ikusten dugu, tropela nahiko lasai dikoala momentu honetan. Seguraski, hemen aurrien ikusten duguna baino sufrimendu gehiago egongo da atzeko posiziotan, beti pasatzen da ez. Baina, ikusten du Kanibal taldeko txirindulari bat, pixkat arriskatzen nahi dela jetxiera honetan. Bai. Eta tropela gidatzen bitartean, eritetxe gabea dugula eta Kansmajako taldeko txirindulari bat behar bai. Bai, egia esan berezigia da, Maldabera honetan eraso egitea nagusitasuna duen taldeko txirrindulariak, nik uste nuen, pentsatzen nuen logikoena zela aurrean kolokatuak joateko besterik ez egin izana mugimendu hori, alegia hainbeste taldekide aurrean igarotzearena. Pentsa dezakegu agian mendiko saria lehiatu ondoren tartea ikusi eta aurrera egin duela txirrindulari honek, edo hori ezean, mendiko sarian egindako esprinaren ondoren geldialdea ikusi eta aurrera egiteko apostu egin duela. Egia esan izugarrizko abiaduran Gabiriako jetxeran ez dakigu lasterketa aurretik errebisatu duten edo zer, baina izugarrizko abiaduran doa Gabiriako maldetan bera. Bai, seguro, bainat, errekorridua ondo ikasiak etorri diela, eta tartia irikitzen nahi da, Kanibal taldeko txirindularia, tartia irikitzen nahi da, eta, guain tropela ikusten ez dugu ikusten, hor aurreko posizioetan dauden txirindulari batzuk ikusten zien, baina seguraski bainat, tropela oso luze joko da, hor tropela siran zijoazen txirindulari batzuk, baita tartiak irikitzen nahi zien txirindulari artean, eta, seguraski, 30 kilometro falta diametarako, bainat, normalien otuta gaude, 110 kilometroko klasiketako etapara, baina gaurkoa bi sektoreko etapa bat izan eta, momentu batetik bestea, ja helmugan aurkeztuko gea, oraindikan Gabiriako igoera bat eta Mandubiko gaina igo berko dugu. Seguraski Mandubiko gaina izango dela pixkat tartiak irekitzeko portua. Baina, oraintxe bertan Ormaiztegiti pasako dira txirindulariak, Gabiri igoko dute berriro, beste Ormaiztegiko pasera bat ingo dute, eta Mandubiko igoera erantzungo dira. Eta pelotoia utzi dela ikusten da, esan, iesaldi hau azkarra eta laburra izango da, izan ere laizter hasiko dira Gabiriaren bigarren igoera honekin, baina hemen lasterketa burua osatzearra dagoen pertsona hauek ikusten da iesaldi egiteko jarrerarekin egin dutela aurrera eta esaten genuen bezala oso jetxera arriskutsu egin dutela eta ez da izango aztuko dugun mugimendua dirudienez izugarrizko abiaduran pelotoia luze 5-10 txirrindulari inguruko taldeak egin dira lasterketa buruan eta orain rotondatik irteten ikusten dugu pelotoi handien, edo, 30 bat txirrindulari, 40 bat txirrindulari osatutako taldea tartean esan bezala, 5, 7, 10 taldeetako txirrindulariak daude, eta hortxe da biltza. Aurrian, Euskaldunetatik behintzat, eritzatxega ikusten dugu ranpoko txirrindularia, jateko eta jateko aprobetxatzen, eta bainat esantzuna, Gabiriko lehenengo igoera honek, bai igoeran seguraski tartiak irikoko zituen taldean artean, baina jetxiera batez ere, nahiko jetxiera tensua izan da, Oain hemen aurrian 15 bat txirindulariko talde badakagu, atzetikan beste 30 txirindulari daude, eta hortik anatzea, tartia pixka eta undixiagoa dela ematen du, hemen aurrian, ez dirudi aurrian 50 talde bat pasako dela ematen du, eta hortik anatzea izango dia 15 bat segundoko diferentzia, horrenek ugarte mendi ikusten genuen atzeko grupoan baitare, Kanibal Bahrain Victorioseko eta hemen Arabako selezioko txirindularia baitare, Manes Larrañaga bai hor dakagu, Nafarroko selezioko txirindulari bat, beste Arabako selezioko txirindulari bat, eta Nafarra ere bai. Tartea dagoeneko epen, tartea, ez esango lasterketatik kanpo geratu direnigan, baina lehen postuak urruti izango dituzte horren txirrindulariak berriro ere. Ikusi dugunez talde nagusia Bahrain Kanibal izango dugu gaurkoan, edo indar erakustaldia ondien egiten ari dena momentuz, eta Gabiriako bigarren igoera honetan zer esan emango dutela, beraiek hartu dute lasterketa buruan
protagonismoa, baina egia esan ez da inorrari lehiatzen eta gehien txirrindularen gehiengoari da jateko, edateko, momentua aprobetxatzen. Ikusi ditugu umeak bide bazterrean botellinak hartzen, denak ibili garen bezala noizbait, eta txirrindulari zale garen oro, eta orain berriro ere geldialdia perrotu buruan, esan bezala lasterketako lasaitasun momentua da honakoa, eta denak aprobetxatzen ari da, jan edan, eta gaurko etaparako momentu garrantzitsu honetarako preparatzeko, baita oso garrantzitsua den arratsaldeko jazarpenerako eta bihar izango duten lasterketarako indarrez beteta amaitzeko. Izan ere, elikadura ez da momentu honetan bakarrikan garrantzitsua, etorkizunean ondo errekuperatzeko ere garrantzitsua izango bai. Ikusten dugu bigarren talde bat burura gerturatzen, baina aurrekoak lasai eta jateko aprobetxatzen ari diren momentu honetan, hauek esfortzu betean jarraitzen dute lasterketa burura iristeko momentu honetan Gabiriako bigarren igoerarekin hasi dira, eta ikusiko dugu zer emango digun 2,8 kilometroko eta 4,5ko penditza duen mendatea igarotzerakoan nola izango dugun lasterketa, eta zein izango den errealitate berria. Aipatu bezala, bigarren Gabiri hau amaitu ondoren, jetxiko dira berriro ere Ormaiztegi aldera, eta metatikan igaroko dira berriro, baina ez da tarteko helmugetarako puntuagarri izango kasu honetan metako pasara, eta lasterketaren amaierara gerturatzeko mandubia gainera gerturatuko dira. Kasu honetan bigarren mailako mendatea, eta bertan erabakiko da ziurrenikan lasterketaren errealitatearen baitan nolako izango den metako emaitza. Momentu honetan spot batzuetara pasako dugu streaminga, tropel honetan geldialdia dagoela aprobetxatuz, zea Gabiriko bigarren igoera honek zer ekartzen digun. We're Basque. We are Basque.
Eta bueltan gara, lasterketak berdin jarraitzen duela dirudi, pelotoia elkarturikan, eta zabal-zabal maldan gora, beraz, abia da oraingoz nahiko lasaia Gabiriako mendatean, eta lasterketa buruan tiratzeko jarrerarekin talde ezberdinak ikusten ditugu. Horra aurreko posizioetan ikusten dira hiru gipuzkoarre, Beñat, Eritz Etxega, horren gurpilean Eneko Gartemendia eta gurpilean Maneix Larrañaga ikusten genituen hor tropeleko lehenengo 10 posizioetan, hemen atzekaldian iparraldeko txilindulari bat, eta, bueno, abiadura seguraski ematen duena baino bizilagoa izango da, puntu honetan Beñat. Bai, enun esan hain moteltze justen edik ez da gutxi hori, baina, bueno, oraindik erasorik ez dela izan, edo talderik ez dela hasi benetako erritmo gogor hori jartzen, etorkizun batean, mandubi ikusi dezakegun moduan, edo zergatik ez, Gabiriako azken kilometroetan ikusi dezakegun moduan izan, ere, behin Gabiriako gaina egin ostean, Maldabera hartu, eta Ormaiztegitik pasa ondoren, zuzenean mandubira joango baitira, beraz, ez dago apenas bakarkako lana egin beharrik mendate bat besterekin elkartzeko, eta hemendik aurrera edo zer gerta daiteke lasterketa buruan aipatu bezala Gipuzkoarrek ikusten ditugu, eta zoriontzekoa da beraiek horrelako mailako lasterketa batean lasterketa buruan egoteko gaitasuna izatea, eta zergatik ez pozgarri, eta zergatik ez gaur sorpresaren bat ematen ote diguten ikusteko, poztasuna izango ote dugun, hor ikusi duguneko Ugarte Mendia lasterketa buruan kurba hori hartzen, eta baliteke mendiko maiotaren lehia horretan sartzea, edo besterik gabe Maldabera ondo hartzeko posizio egokian kolokatzea. Bai, Asbilemur taldeko 124. Dortxala, Nolan Garnier da tropel buruan zeon txirindulari hoi, egia esan nahiko ritmo bizila jartzen nahi dia Beñat, eta oain Kansmajako taldeko txirindulari batek hartu du ardura tropelian, ritmoa bizitzea aldea pixkat, Bai, dagoeneko Gabiria gainetik oso gertu dauden honetan, baliteke, gehiago dirudi kolokaziorako mugimendu bat edo mendiko sariaren eskuratzeko mugimendu bat, inor ez doa bakarrikan aurrera, beraz, esprina ikusiko dugula dirudi Gabiria gainean, eta ean nork hartzen dituen mendiko sarirako puntu horiek. Hemen irukiduen ostialdia bezikretan tardeko txirindulari bat, oain tropeletik metro batzu galduz. Betikoa Beñat, hemen aurrian ematen du tropela nahiko lasai dijoala, baina atzeko txirindulari behitu ezkeo, erritmo altua ikusten da. Ez ligukete berdin esango egia esan atzekoek. Irudian eskubialdian hanpoko txirindularia ikusten dugu berriro, Eritz Etxega, Nafarroko selekzioko txirindulari bat ere bai, Maneix Larrañaga hor erdialdian, Eneko Gartemendiakin, denbora guztian, hori ikusten da txirindulari Gipuzkoarren artean baita ere, pike edo vigilantzia bi daola, jakinta, lehen Gipuzkoarran maiota jokuan daola, Grupo Karzak lehen esan dugun bezala babestuta. Beraz, hemen ointxe bertan Beñat, lehia asko daude jokuan, maiotu gari jokuan, lesterketa garaipenaz aparte, eta, bakoitza bere helburuak izango ditu, bakoitza bere ilusioak. Eta, ointxe bertan, dena zabalik, lasterketa oso zabalik, Gabiriko bigarren igoera egiten egiala. Eta, koronatuko dugu, 23 kilometro faltan, eta, bertatik, tartian Ormaiztegiko azkeneko pasa egingo dugu meta aurretik, eta Mandubiko gainean bigarren mailako portu hortan, ematen du erabakiko dela dena, Izan ere Mandubiko gaina eskuratuta, Maldabera egitea besterik ez da geratuko, berriro ere Ormaiztegira iritsi, eta metanara iristeko errepaso azkar bat egingo dugu lehian diren maiotena, eta beraiek babesten dituzten babesleena. Azteko lehen maiot nagusia, sailkapen nagusiko liderrarena izango da, gaurtik aurrera jantziko duen txirrindularien batek, bere babeslea Irizar taldea da, bigarren maiota erregulartasunaren maiota da, Laboral Kutxa babesten duena, hirugarren maiota Mendiko Sariko liderrarena da, babeslea Ormaiztegiko udala, laugarren maiota Orbea du babesletzat eta tarteko helmuen liderraren maiota da, bosgarren lehen urteko sailkatuaren
maiota hain Gipuzkoak babesten duena. Seigarren maiota aipatu bezala lehen Gipuzkoarraren maiota izango da, Grupo Karza Automozionek babesten duena, saiatuenaren maiota Petritegi sarotegiak babesten du, eta azkeneneko maiota, aurten txertatu den maiota, dotoreziaren maiota, Euskadi Basque Country babesleak babesten. Portuak koronatzen egin honetan ikusten dugu baina, txilindulari ugari tropeletikan sufritzen, pankartatik pasatzen dira haitien horietan, 23 kilometro falta dira helmugarako, eta txilinduria eskoia seguraski arratsaldeko saioan ere bai pentsatzen joango dira, arratsaldekoan eta bai biharkoan baitare. Ikusten dugu hemen lehia, mendiko sarian lehia. Bai, eta oso nagusi pasada lehen txirrindulari hori, bigarren txirrindularia ze taldekoa zen, Imanol? Kanibal taldeko txirrindularia zen, lehenengo pasadena berriz Camps Majako taldekoa. Eta hirugarrena ez dut lortu ikustea ea erreferentziaren bat ematen digutena. Hemen ikusten duguna pelotoiaren atzekaldea da, ikusten da pelotoia zatitu dela eta txikitu ere egin dela horren ondorioz, eta Maldaberan lehengo modu berean, Kanibal taldeko taldia jetxira biten satzen, baina 22 kilometro faltan, eta ez txirindulari bat, baina eta 3. postuan di joan txirindulari hoi berriro eritzatxega, Bai. Ez du arazorik nahi gaurko egunean, beraz, aldapa bera guztitan ondo kolokatuta, Bai, postekoa. Egia esan gorputzaldi honarekin egongo denaren ere seinale bada, ondo kolokatzeak ere esfortzu bat suposatzen baditu, eta azken askotan justu xamarzua zenean ondo kolokatze hori sakrifikatzen duzu, eta zorte ona opa, eta indar horiek gordetzea, eta normalean ondo kolokatzeko gaitasuna duena, indarrez ere ondo dagoelako izan hori da, eta ez diolako sakrifizio txiki horrek etorkizunean min egingo pentsatzen duelako. Ikusten da Parineko bitxirrindularik izugarrizko abiadan egiten ari direla jetxiera, badirudi egunero bertan entrenatzen ibiltzen direla, ez kanpotik etorri dira, eta atzean eritzek tarte pixkatutzi berri izan du jetxiera hau lasaitasunez eta segurtasunez batez ere egiteko. Pelotoia luze jetxieran, eta jetxi bezain azkar ekozogun bat pasako dute, eta bertatik zuzenean mandubiara joango dira. Bai, Urmaiztegitik azkeneko metako pasaera egingo dute, eta behin Urmaiztegiko karletan zer pasatzen dielaik, 15 kilometrotan, almugan izango liake mandubiko buelta hoi kompletatuta. Esan bezala, 3 habituallamiento puntu izan juzte txirindulariak, azkenekoa oaingo gabiriko gainean, eta zer ingo zenoko bain zu bainat, talde bereko bitxirindulari hemen, 11 segundoko tartia. Eta pelotoia puskaturik Imanolnik, bi taldekide hauekin aurrera egingo nuke, ez dakit beraiek konstiente izango diren nolako errealitatea dagoen atzean momentu honetan, baina aukera izan ezkero eta indarrak alde izan ezkero aurrera egingo nuke. Azkenean pelotoian joateak dagoeneko falta denararekin ez du inongo abantaia hondirik eskaintzen. Eta atzeko taldean bainat, 15 bat, eta uste dut, bai Eneko Gartemendia eta bai Eritzatxega diela oain, tropeletikan pixkat aurrera esio dijoa zen txirindulari horiek. Eta, ematen du galare, tropela leheno baino pixkat gutxixio moztu dela, Bai egila da oso luze dijoala, baino, Eta antolatu direnaren seinale du ikusiko zuten, benetako arriskua dela oraingoan Bahraingo bitxirrindulariek sortu dutena, ez leheno gertatutako egoera hori bezala talde ezberdinetako txirrindulariak aurkitzen ziren bertan, eta inongo adiskitasunik edo jarrera baikorrik ez zaukatera beren artean, oraingoan guztiz ezberdina da egoera, aipatu dugu bi mandubiko egoerak antzekoak diren arren, emaitza oso ezberdina, bi mandubiko egoerak antzekoak izan diren arren, emaitza oso ezberdina eman zezaketela, eta hori da errealitatea. Bahraingo txirrindulariek hartu duten jarrera Gabirian bera barkatu oso arriskutsua izateaz gain, oso eraginkorra izan baita, eta begira, beraien jetxerako abilezia aprobetxatu dute, pelotoiaren aurka pulso bat botatzeko. Aipatu dugu lehen World Tourreko lehiaketetan ohitua gaudela pelotoia ondo antolatu ikustera, eta
taldekatze horiek ondo egitea, baina ikusten da hemen ez dagoela inor, gainera atzean ere taldekide bat daukate, hori ezin hobea da horrelako egoera batean, eta hirugarren taldean ere beste bat bi txirrindulari ere ikusi ditugu Bahrein Kanibal taldekoak. Beraz, 6 txirrindularekin etorri dira, eta horietatik 5 horietatik 2 lehenengo lasterketa buru dira, eta beste 3 barkatu, hurrengo taldetan traba egiten, edo, erreleboetan laguntzen ez behintzat. Lasterketa guztiz alde jarri zaie, dagoeneko Ormaiztegiko tarteko metatik pasa ondoren, egoera hori da. Orain Mandubiarantz doaz, eta eguneko 4. portua izango dugu hori, baina 3. ezberdina, eta errepaso txiki bat egingo dugu Mandubiako portuarena, Mandubia igo jetxi eta metara joango baitira. Beraz, garrantzitsua izango da portu honetan gertatzen denari adi egotea, izan ere berak erabakiko bai du, metan ikusiko dugun errealitatea zein den, beti ere Maldabera horretan, orain gertatu den moduan, aldaketarik ez badago ere. Mandubia portua 8,3 kilometroko igoera da, bataz besteko penditza 3,8koa duen arren, horrek ez du esan nahi, Maldak hor mugatzen direnigan izan ere, tartean 6. kilometrotik aurrera, atxeden alditxo bat, 4. kilometrotik 6. kilometrora atxeden alditxo bat baitu gora beratxua, horrek esan nahi duena da, gainontzeko kilometroetan penditza altuago dela, eta Maldaren amaieran, azkeneko kilometro horretan da, benetan gogor jartzen den momentua portua, eta horri istutu edo horri izango dituzte zailtasun handienak, txirrindulariek ikusten dugu pelotoia ziztu bizian doala, luzatu dela, eta horrek esan nahi duena da, badela talderen bat pelotoi buruan ardura hartu duenak. Hala ere, Bahreingo 2 txirrindulariak izugarrizko aldearekin ikusten ditugu, ikusi den tartea mentzat 20-25 segundu bat badituzte, eta hau benetako apostua da, gaurko etaparako, eta segunetan nola joaten den Mandubiako egoera, Gipuzkoako 32. klasikarako emaitzarako, izan ere, 2 txirrindulari talde bereko horrenbesteko tartearekin iristen badira gaur helmugara, gaur arratsaldeko erlojupekoan tarteak egongo dira noski, baina duen distantziarekin 5 kilometroko distantzia izanik ez da izango 10 segundutik gorako tartea txirrindulari onenen artean, beti ere ezustegorik edo ez beharrik ez badago. Beraz, gaur tarte handia izango badute metan 2 txirrindulari hauek, izatera iristen badira 2 txirrindulari hauek, gaur arratsaldeko seguru izango lukete lidertza, eta biharko lasterketan ere ez da gaurko amaiera bera, biharko lasterketan zirkuito bat izango dute gora bera ugarirekin, baina tarteak ateratzeko askotaz ere zailago izango den lasterketa izango da biharkoa, hankak hausten dituen karrera horietako izango da, baina ez da gaurko Mandubiako igoera bezalakorik izango, tarteak handiagotzeko edo txikiagotzeko. Ikusi beharko hala ere Mandubiako 8 kilometro eta 300 metroko igoera honetan nolako hanka dituzten 2 txirrindulari hauek. Esan bezala ez dut uste lauean egindako esfortzu hau kontraren etorriko zainik, izan ere laburra eta 2 txirrindularien artean, maila honetako 2 txirrindularien artean ondo egiteko tartea baita, eta atera duten errenta handia baita. Behin Mandubiara iritsita, metara jetxiko dira zuzenean Ormaiztegira, eta ez dago tartean lan egiteko unerik edo aukerarik. Ikusi dugu pelotoia orain lehen azaldu diren tarte horretan lanean, eta ikusten dugu 81 zenbakiarekin Pietro Solobagione txirrindularia dela horietako bat, Bahrein taldeko liderretako bat, esan dezakegu, Bahrein Kanibal taldeko liderretako bat, eta ea bere inguruan daturikan badaukagun, gaurko protagonistetako bat izatera deitua baita 34 segundu dagoeneko pelotoiarekiko lasterketa buruak, eta postua izugarria da.
lasterketa buruan ikusten dugu antolatzen hasi direla, baina hala hor ditugu bi txirrindulariak, Kanibal Bahrein Victorious taldeko txirrindulari frantzesa eta alemanak, 81 eta 83 dorsalarekin Julian Kadrispakik txirrindularia ditugu. 81 dorsalarekin aipatu dugun Pietro Solobagione, txirrindularia kontuan izateko txirrindularia zen gaur irteeratikan, eta ikusten ari gara etzela kasualidadez, izan ere Maldabera horrekin zerresana eman du gaurko lasterketan. Bolta Castellonen parte hartu zuen eta 11. postua lortu zuen sailkapen nagusian, eta horrez gain bi etapetan 4. postua ere iriste lortzea lortu baizuen, barkatu. Horrez gain, Ronde van Blanderen lasterketa famosoan ere 11. postua lortu zuen aurtengo edizioan, duela 6 egun izan zen bertan 14. postua lortuaz. Eta Course de la Peix Junior lasterketan 24. postuan izan zen sailkapen nagusian, baina horrez gain 5. postu bat ere lortu zuen bertako etapa garrantzitsuetako batean. Beste dorsala 83 dorsala dugu, Julian Kadrispakik txirrindularia. Ikusten ditugu Mandubian gorantz, atzean taldeak antolatu dira, baina erreferentzia zuzena baldin bada behintzat, 54 segundu, 10 segunduko tartea handiagotu dute Mandubia hasi dutenetik aurrean doazen Bahreineko bi txirrindulariak, eta dagoeneko postua izugarria da. Aipatu dugu bezala Mandubiak hasiera zen bukaera ditu gogorrak, tartean bi deskantxo zati ditu 4. kilometrotik 6. kilometrora bitartean, eta ez dirudi denbora hauek zuzenago dira, bentsat ez dirudi pelotoiak erraza izango denik gaurkoan haue biak metara iritsi arte ikustea. Zer iruditzen zezu Imanol, nola goago lasterketa? Hemen helmugadatik pasaeran bainat, tropeletik atzera nahiko saraskila egon dela ikusi da, txirrindulari pila daude atzetik eta denbora handitara. Segurazki bat baino gehiago ja arratsaldean pentsatzen da bilela baita ere, arratsaldeko saioan, kronoeskalada hori ondo iteko gogoakin, eta esan bezala, aurreko bi txirrindulari horiek oso indartsu dijoaz, gaina bidia taldekoak, baina hemen atzia baita ere esan bezala taldea lanian nahi dia, ezberdintasun horiek ez asko handitzeko, eta ematen du Krefbende taldeko txirrindulariak ebai ja pixka sufritzen nahi diela, eta Arabako selekzioko txirrindularia da pixka doain ritmoa jartzen nahi dena, Aitor Michelena dela ematen du, eta atzetik Nafarroko selekzioko txirrindularia baita ere, Eritze Txega baita ere hor, ranpoko beste txirrindulari bat. Hemen aurreko grupuan baina, helmugako pasaera honetan behintzat, gutxinez 3-4 txirrindulari hanpokoak pasadia, baita ere hanpoko txirrindulari horien lana pixkat garrantzina jartzeko. Ikusten dugu hain hemen Aitor Michelena bea erritmo bizitzen nahi dela, eta menatzeko posizioetan ja jendia baita ere sufritzen, 13 kilometro falta di helmugarako, eta erritmoa oso bizila da. 125 dortsela eta 152 ikusten dugu hor, 5 txirrindularik hartu dute bain metro batzuk aurrian, 50 segundutan mantentzen da diferentzia GPS-a ongi baldin bado behintzat. Eta, Kanibal Bahrein Victorious taldeko bi txirrindulari hauek oso indartsu dikoa. Zer baina ez dute behindikan behintzat ahuleziarik erakutsi. Hoi da pixka, lasterketa doble sektorekoa izatean baita ere berezitasuna, ez? Txirrindularia normalean distantzia txikiagoa izanik ez dia hain utxa gelditzen inoiz. Eta, tropela aurrian baita ere ikusten dugu nahiko sua da hola bain, aurreko boskote honekin, eta, hauek ere bai erritmo bizila dakate, baina ikusten dugu Kanibal taldeko beste txirrindulari bat, aurreko posizioan dagoela baita ere bere bi taldekideak zaintzeko asmotan, hor bigilatzen demora guztian. Bai, orain begiratuta ikusi dugu Julian 83 dorsalarekin lasterketa buruan doan txirrindulariak, aurreko astean bere taldekideak 5. egin bazuen, berak eskuak altxa zituen, 83 dorsalarekin irudietan ikusten dugun txirrindulariak, Alemanian Bahrein Kanibal taldeak lehiatutako lasterketan, beraz ikusten da sasoi betean iritsi direla
bai taldea, bai orain buru diren bi txirrindulariak, eta aurreko astean egindakoa berdin du zein hobetzera etorri direla Gipuzkoako klasikoko 32. edizioa. Esan aipatu dudan moduan Imanol, tarte hau mantentzen badute helmugaraino, ez da gaurko lasterketa kontua, baizik eta Gipuzkoako klasika berarako ere, izugarrizko apostua da, eta izugarrizko arazoa gainontzeko lehiakidentzako, norbaitek lasterketako sailkapen nagusia lehiatu nahi badu. Gaurko lasterketan mandubian baliteke tarteak handiagotu edo txikiagotzea, baina biharko lasterketa zigizagatxua, hankak hausten dituen horietako izanik, ez bai dute horrelako tartea handiak ateratzeko horrenbesteko aukerarik izango ikusten dugu. Barengo 3. txirrindulari hori pelotoi buruan lanak zapuzten, eta hori aurrean doazen bientzakoa berazgarri besterik ez da izango. Hanpo taldeko txirrindularia hor pelotoi buruan Imanol ziru ditzen zaizu? Gaur goizian esan bezala, ez? Beharekin izateko aukera izan dugu, eta gaurko eta pastakan pixkat behiz jota, bere kualidadiak ikusita, biharko karrera baino gaurkoa beto etortzitzaiolako, eta, kumplitzen nahi da, ja horregotiakin bakarrikan, eta ikusten nahi zaion guztiakin, atxalotzekoa da bere jarrera, denbora guztian hor aurrian juteko intentzio horrekin, bai gora, bai bera eta bai januan baitare, orduan, txalotzekoa, gero ja ikusiko da igoera nola bukatzen den, eta jetxiera eta meta nola sartzen dien, baina behintzat, orokorrian bai eritz eta bai txirrindulari Gipuzkoar eta Euskaldunak maila hona ematen nahi dia lehenengo etapa honetan, bainat, gero esantakoa, igual ez gaude hain noituta hemen bi sektoreko etapa lehiatzea, eta askotzako lehiatzen egotia goizta txalde ez da izango guztokua, beste batzutako aldiz bai, orduan ikusiko dugu nola jokatzen duten gure txirrindulariek. Eta aipagarria bainat, 12 kilometro falta den honetan, urteroko komentarioa, ez, pixkat txalotzekoa gure txirrindularian jarrera, bai bizileta gainen eta bai biziletaz kanpo, aipatu beharra dakagulako urrengo hastian selektibitateko azterketak izango justela bigarren urteko juniorrek, eta olako lasterketa bat konpaginatzia selektibitateko ikasketakin eta oaindikan tazaiago egiten da, ez? Eta, merituen ikuste bikoitza dela, ez delako bakarrikan klasika bezalako karrera bat gestionatzia, baizik eta aurretik duten lan guztia, entrenatzen, ikasten, eta oso azte garrantzitsua dira txirrindulari guztiantzat, horrek dakarren baten siloekin, eta Bai, esan, lasterketak ikusten ditugu, baina lasterketa ez da biziletaren gainean pasatzen denboraren 10% ere, eta lasterketatik egiten diren kilometroak dira benetan, gero lasterketan nola ibiliko zaren erabakitzen dutenak. Hemen tropelian berriro Kref bende taldeko txirindulariak, eta aurrian Kanibal taldeko bi txirindularia mantentzen dira, 11 kilometro helmugara, 50 segundoko tartiakin, eta logikoa den bezala hemen aurrian ondo modatzen nahi dira bi taldekideak. Oraingoz behintzat lana erdizka partekatzen, ikusiko dugu gero bukaeraldea, taldekidetako batek esfortzu gehiago egiten duen, baina puntu honetan ezberdintasunak ongi baldin badaude, behar ez dakate hainbeste ustutzeko bat, bestean alde ez, elkarlanien ongi baldin badabiltza, ematen du gaina bakarrikan baino beto jongo diela bi taldekide elkarrekin, atzian ez du talde bat ardura 100% hartzen nahi den taldeik, egia da, geldialdiik bai ez dela ikusi, baina, erritmoa handia mantentzen nahi da, eta egia esan aurreko bitxirindulari horiek kriston esfortzu eta kriston apustu egiten nahi dira, hemen esantakoa. Taldeik antolatuta ez dago, baina denbora guztia ikusten da baita ere pelotoia pixkanaka luzatzen nahi dela, Eritzatxe gaur ondo kolokatuta, Eneko Gartemendi igual pixkat gehiago sufritzen ikusten zen hor aurreko grupo hontako bukaera aldian, baina oraindikan korte handikan ez dain, pelotoian ez dare, hemen ikusten dugu Gipuzkoako Federazioko kotxe neutrua. Eta 8,4 kilometro faltan hartuko dute Mandubiako gaina txirrindulariek, beraz 3 kilometro inguru faltatzaizkie iristeko, azkeneko 2 kilometro horietan berriro ere malda goraka jartzen da, eta batez ere azkeneko kilometroan bertan gehien bat, beraz azkeneko atxeden une hauek amaitu, eta Bahrein Victorious Kanibal taldeko txirrindulariak garaipenaren oso gertu ikusten ditugu momentu honetan.
momentu hori 50 segundo mantentzen dira, bainat, 11 kilometro, seituan 10 kilometroko pankarta pasako dute txirindulariak. Eta gero, esan bezala aldapa bera helmugatikan 2 kilometrotara bukatuko da, beraz, ez da ziurra oraindik, baina, bi txirindulari hauentzat, lehenengo etapako lehenengo sektorea hauentzat nahiko ongi planteatzen zaie, ez? Bai, bideratu dutela esan daiteke, egia esan gauzak asko aldatu behar dute edo usteka bere bat gertatu beharko luke berriro ere pelotoiak ikustitzan. Eta Sueziako taldeko txirindularia da tirakada bilela, ez? Bai, baina ez dirudi pelotoian buruan behintzat min gehi egiten ari denikan. Kamsmajako taldeko txirindularia zen hor bere gurpilean zikoan txirindularia. Eta baritegean impotentziaz ere edo lasterketa maldabera joan zaiela ikusteak ere agian lekuz kanpo edo jokoz kanpo utzi dituela lehiakide bat baino gehiago egia esan etzen espero horren garrantzitsu izango zen ikan Gabiriako jetxiera, baina bai, bertan erabaki da, lasterketa buruan ikusten ditugun bitxirrindulari hauek aurrera joan izana. 10 kilometro metara ikusi dugu pankarta guantxe pasa dugula, gogoratu Mandubiko gainontan bigarren mailako kategoriako portua dela, beraz lehenengo pasatzen den txirindularientzak 6 puntu egongo diela, aurreko pasearetan ez dakigu nola pasaien txirindulariak, baina behintzat ikusi beharko da puntuen batura hori nola gelditzen den, Mandubiko gainak, aurretik igotako bi portu, bi Gabiriko gainetako puntu berdina zeudelako jokuan, eta Aitor Mitxelena hemen aurreko grupotan jotzen, Eritzatxega gurpilean, eta Kamsmajako taldeko txirindulari bat hor baitare 3. postuan. Esango nizute baina, txirindulari Gipuzkoar euskaldunak nivel oso erakusten nahi dela. Azkeneko subida hontan tropeleko posizioetan jutia, txalotzekoa da. Esan berrot, nire espektatiba behintzat gainditu dituztela guztiz. Egia esan hori ez, jokatzen genuen. Nahiko etapa motxa, arratsaldean erlojupekoa dakagulako. Eta hola jarri ezala bai arratsaldean eta bai biharko etapatan. Biharko etapa gogorragoa izango da, igual pixkat zortiare bai jokoan sartzen delako. Urteroko ibilbide bera dakagu egiako etapa hortan. Eta bideak ez dia gaurko bezain onak, Orduizko tramoak eta bai badaude, batez lasterketa bukaera aldea. Eta lasterketa igual irabazteko moduko aldapaik ez dago, baina oso errex galtzeko terrenua da. Lehen urtean adibidez euritan lehiatu zen edo egin dela 2 urte, eta egia esan euriak papel oso importantia jokatuko du. 42 segundo markatzen dizkigute, tropelakin momentu hontan, eta ikusten da, tropelak pixkanaka txirindulari kopurua bajatzen nahi dela, eta aurreko grupo hontan, tropela konsideratuko dugun grupo hontan, gehienez 30 txirindulari egongo diela. Bai, nik uste goitik emota duzula. Gustatu zait biharko lasterketari begira aipatu duzun modua, askotan lasterketa hori irabazteko baino galtzeko izaten bai da egiako kaleetan. Ez dago malda hondirik, ez dago tarte hondirik egiteko lasterketan, ez eta batek irabaziko duen lasterketa guztiak bezala, askotan sailkapenean galtzeko aukera gehiago dago, tarte handia egin eta irabazteko baino. Ikusten dugu 8,8 kilometro duela helmugarako, Mandubia gaina 8,4 kilometro faltan joko dute txirrindulariek, hemen ikusten dugu 83 dorsalarekin agian bakarrik doala dirudi orain, hor sarraitzen dute bi txirrindulariek, arraroa litzateke leheno ere ondo moldatu direla elkarrekin hitz egiten ere ikusi ditugu momentu batez bi txirrindulariak, eta itxura guztia du helmugaraino elkarrekin joango dira. Eta hogean atzian jozen nahi dira, binat. Orain bai egia esan bazen... Eta tartia murrizten nahi da, baita ere 36 segundo, seguraski igual gutxi xiore izango da hemen azelerazio honekin. Eta guain da momentua, guain Eritzatxega ikusten dugu berriro oso ondo ruedan sartuta hor, igual Aitor Mitxelenari pixka gehiago kostatzen nahi zaio reakzionatzia, baina egia esan Eritziten nahi den karrera izugarria. Izugarria hemen maila ontako jendea ikusita, lasterketa buruan bere aurpegia edo bere burua ikustea soilik izugarria eta gainera azkeneko mendatean bera pelotoitik tiraka alegia lasterketa 3. pertsona bera izatea
harrigarria 24 segundu lasterketa burua eta pelotoiaren artean. Eta mendiko saria ikusten dugu hemen, banderak ikusten dugu, 8 kilometro helmugara, eta horietako 6 aldapa bera izango dira. Aldapa bera bajada hau bainat garrantzitsua baita ere. Batez ez igual etapa irabazteko, baina generalai begira bajada hontan atetzen dien segundo guztiak ongi etorriak izango dira. Baina asko aldatu da, lehen ziren 40 segundu horiek orokorrari begira horrek sententzia bat zirudien Gipuzkoako 31. klasikarako, ordea, orentxe ikusten ditugun 16-20 segundu horiek, sailkapen orokorra zabalik utziko digute bai arratsalderako, zein biharko lasterketetarako. Orentxe pelotoiak edo pelotoiko lehen taldeak behintzat gaina hartu berri du, Imanolek esan bezala 6 kilometro maldan bera eta 2 kilometro ondoren helmugan ikusiko ditugu, Ormaizteko helmugan ikusiko ditugu txirrindulariak. Ustez bainat, Aitor Michelena eta Eritz Etxegadia Euskaldun Bakarrako aurreko tropelortan dauzkagunak. Aipatzekoa Aitor Michelena baita ere lehenengo urteko txirrindularia dela. Horrek bai asko esaten du ze txirrindulari mota den. Eritz Etxega kriston karrera egiten nahi da, baina urtebete gehiagoko txirrindularia da baita ere. Igual, hanketan kilometro gehiagoko txirrindularia da, Aitor Michelena, kaetetatik oantxe pasa berri den txirrindularia eta bere palmaresia. Kilometro gehiago eta karrera gehiago eta karrerako egoera gehiago bizitu dituen txirrindularia. Askotan esaten bai da, bigarren urtekoa da eta noski garrantzitsua da, helduago izatea genetikoki, baina baita ere bizitako esperientziak beste jakintza bat eta beste moldatzeko jarrera bat ematen dizute lasterketan zehar. Eta aipatu behar nuna, bainat, aipatzekoa, Aitor Michelena egiten den karrera, baino bere palmaresa ikusita aipatzekoa da. Komarkas Leonesaseko challengean lehenengo gaztian maio da irabazitu, baino ez bakarrikoi, general nagusia baita ere irabazita, eta Sevillako itzurian baita ere, berriz junior edo gaztienan maio da irabazizun, baino ez bakarrikoi, eta sailkapen generalare bai irabazizula lehenengo etapan garaipenakin, eta bigarren etapako 5. postu batekin. Montaña zentralen baita ere pasaden hastian oso txirrindulari honekin lehiatuta, bertantzien oain asko entzuten nahi den Benjamin Nobal eta bar bertan zeuden, eta Vuelta Ciclista la Montaña Zentral hortan etapako da postuak ikusita ez dakagu komentario gehioik inbeharrik, 3. postua, 5., 2. eta behintzat sailkapen nagusian 2. bukatu zula. 5 kilometro helmugara, 15 segundo markatzen dizkidute guain, bainat, 15 segundo, eta 5,5 kilometro falta diametara, esan bezala bajada garrantzitsua izango da, behintzat, atzian kriston bajada egiten nahi dielako ere, hau arrogeitz taldeko txirindulari hau pixkatarez gatzen nahi dela ematen du, Eritz Etxega zen uste dut tropeletikan, tropelak idatzen naizen txirindularia, eta, egia esan dena nahiko gertu geldituko da, azkenian. Bai, eta guretzak hori pozgarri da, bihar eta gaur arratsaldeko lasterketak ikusterako azkeneko 5 kilometroak ikusten ditugu pantailan, eta Imanolek lehen aipatu dugu modura, azkeneko 2 kilometroak, 2 kilometro terdi horiek izango dira, lauak izango direnak, hor ikusten dugu egoera gutxi horiekin, eta hori maldabera honetan iritsiko dira zuzenean azkeneko kilometro horietara. Eta ikusten genuen perfil hortan, azkeneko 5 metrotako repetxo hortan nola jarriko zaizkilean gake, bainat, bajada luzia eta gero, eta ikusita 10 segundota dagoela txirrindularia aurreko 2 txirrindularietatik, nola jarriko zaizkilean gake? Areineko txirrindulariak jetxera azkarra egin badute, honen jetxera hau izugarria izaten ari da. Estraban begiratu berko du gero ze denbora markatzen dien. Eta superatzen saiatu kotxean. Azkeneko 3 kilometruak errepasatuaz, Ormaiztegi herrira sartuko dira 2 kilometro eta 200 metro faltan, eta bertan zailtasunik oso gutxi dago, egia esan sprint argia edo sprint lasaia izango da, eta indartsunak irabazteko aukera izango begia da, sprinta berak azkeneko metroak ezkerrerakako joera dutela, beraz ongi posizionatu esartzea garrantzi apur bat izango du, baina ez bestelakorik, egia esan indartsunak irabazteko sprint bat da gaurkoa. Eta azetarti irekidun, txirindulari honek tropelakin, baina azetarti irekidun,
eta horregatik 9 segundo markatzen egitea aurreko bikoteakin. Bai, 9 segundo, batez begi iztan baldin maitu bi txirrindulari hauek, nahikoa izan daitezke, aipatu dugun repetxo hortan, indarrakin baldin bazoaz behintzat, txirrindulari hauek harrapatzeko, Bai, 2 kilometro faltan ez da atzera begiratzeko unea, aurrera begiratu eta metara iritsi arte, eta metara iritsi arte, aurrera begiratu eta euneko emateko momentua jadanik mendatearen jetxiraren amaiera hartu dute, 3 kilometro helmugara, esan bezala 2 kilometro eta 200 metro faltan Ormaiztegira sartuko dira, eta bertan... Eta 10 segundo benetazkoak dira, bainat, ikusi dugu antxe pasadiela bitxirindulariak hortik, 10 segundo benetazkoak, Seitun hartuko dute kruzia oain eskubitara, bajada bukatuta, eta seguraski atzetik handatorren txirindulari hone begi biztan izango txirindulariak. Gaur ikusten zuen ja motua aurrian. Egia da, bigarren txirrindulariaren atzean motua joatea ez dela notizia ona pelotoiarentzako, esan edut arte apur bat badela hirugarren txirrindulario eta pelotoiaren artean. Eta hortxe begi biztan aurreko bitxirindulariak, Hoi seinale hona da hirugarren dijoan txirrindulari honentzako baitare, esan bezala 10 segundo dia, eta ikusi berda aurreko bitxirindulari hauek zein dardakaten, Egia da bentaja dakatela bi izan ta, baina ikusi berko da azkeneko repetxo honetan nola sartzen dien, Bai, ikusten dugu aurrean Bahrein Kanibaldeko kotxeak gelditzera eman dutela eskubitara, egia da ere abantaia handia dela bitxirrindulari izatea lasterketa buruan eta bat atzetik, baina egia bakar hori indartsu baldin badago, askotaz ere hobe dela aurrean bi joatea baino, elkarrekin hizketan ikusten ditugu, eta hemen hitz egiteko gutxi dago hemen eman, eta helmugaraino joatea da garrantzitsua, ez dakit beraiek seguru sentitzen dira edo zer. Bai, ez dakit jamore eman duten, bainat hor bilekain beste denbora parian egotia eta 6 segundo, ez dakit konturatu dien txirrindulari ja datorrela atzetik, Garaipena ospatzen ari ote diren... Ez dakit, Naren sintzazioa eman dut. Atzeko txirrindulari honek igual ja indarra pixka flakeatzen nahi dira, Baina bertan dago, agian indarrez soberan ikusten dute beraien burua. Nik bada ez bada, enuke zer ospatuko gaindik. Ez da nik ere, eta oso arraroa izan du da, egoera honetan elkarren parean jarri eta, hitz egiten jartzea eta elkarri bizkarrean ematen jarritzea ospatuaz. Egia da, iristen badira, baitu, gehiago ospatu dutela, baina nik uste horra atentzioa ditu ziela, eta horrein ikusiko zutela lehiakidea gainean dutela, eski bertan dago. Bai, bain dakate repetxua, eta repetxu honetan behintzat atzeko txirrindulari honek indarra baldin badaka, harrapatzeko terrenua badaka, Gilef, eske 15 metroko diferentziak, 15-20 metro daude bi taldian artean, eta nik dakat sensazioa harrapatzen nahi dela, bainat, ez dakitzuk, baina azkeneko kilometroan sartuko gea, baina nik dakat sensazioa harrapatzen nahi dela aurreko bitxirrendulari hauek, 32 dorsalarekin Matthew Fletcher. Eta, ez da, harrapatutxu. Ikusi berda bai nola dijoan indarrez, baina 3 txirrindulari hauek espreina jokatuko dute etapa, Eta orain zer, Ibanol, orain zer? Ikusi berko da, egia esan aurreko bitxirrindulari hauek igual lehia, banketan baneke gehiago dakatela akumulatuta, 32. dortsala ja gurpilean da, eta oso garrantzitsu izango da, repetxo horiak koronatu dute, eta esprina oso azkarra izango da, aldapa bera dakagulakoen pixkat. Izugarrizko amaiera sortu zaigu momentu batean hemen, eta rebisatzeko izango da Bahreinen aldagelan zer gertatu den. Matthew Fletcher sartu berri den txirrindularia, oso txirrindularia ona, emaitza honak ditu bere palmaresean, baina oraindik ez du aurten irabaztea zer den ezagutu. Bai, oen dela, Gipuzkoako selekzioak parte hartu zuen Karmusin Segalako hortan 13. lortu zuen, pasaden hastian Flandriako turrian izan zen, eta seguraski puntuen emango zion, Beitu, Esprina lanzatzen dugu hemen, ja Ormaizte egin gaude, helmugan izango dugu, esan bezala aldapa bera izango da esprina, oso esprina azkarra, eta irabazingo du, Erne, ez, barain, bai, arro egiteko txirrindulariak irabazi du. Txirrindulariak eskua burura eraman ditugu. Ikaragarria, bainat, ikaragarria. Ez dakigu oso gize pasaden hor Kanibal Bahrein Victoriuseko bi taldekide horiekin, ez dakigu txirrindulari horrek sorpresan harrapatu diren, eta azkenian baitare, tropeleko jendia nahiko pegatuta, Oain gozez da Euskaldunik sartu bertan, atxega hemen bai, eta Aitor Mitxelen ere bai, esango nuke, posizioz behintzat atxega izan dela lehenengo Euskalduna, eta Aitor Mitxelena dugu aurreko ze izango ziren, 15 bat, 20 bat. Bai, gehiago ziren, eta izugarria gaurko amaiera hau nola egin dioniez lasterketak
Bahrein taldeari, Bahrein Victorious Cannibal taldeari, eta bere urteko lehen garaipena lortu du bestalde Matthew Fletcherrek, Gipuzkoako klasikan, eta hemen txirrindulari gehiago helmugaratzen, ere euskaldunik ez dugu. Oso etapa polita, gaina. Oso etapa polita, oso gogorra egia esan. Mugimendu gutxi baina esanguratsuak izan dira, eta amaierari ezin zitzaion gehiago eskatu. Atzetikan bakarlanen iritsi den txirrindulari batek esprina beste bi taldekideri, ez, aurka, bi aurkan egiteko, eta irabaztea. Eta egia esan, nahiko obra maestra geditu da, Bai. Esango nuke, guk esaten genuen, Mandubiko igoera hortan ingoziela tarte handienak, resulta gabiriko bajadan indiela tartiak, eta, tarte horiek gero alare rekortatu indiela Mandubi. Mandubiako jetxieran. Jetxieran baita ere, bai. Gaur jetxierak izan dira lasterketa erabaki dutenak. Eta talde honetan Eneko Gartemendia sartu da baita ere, Gipuzkoarra. Izugarri. Esprin iritsi den bigarren talde batean. Nafarrako selekzioko txirrindulari bat ikusten dugu. Eta talde handiagorik ez da torrela ez dela etorriko dirudi. Esan lasterketa oso gorra, lau igoera izan dituzte 3 portuetan. Aipatu berra baita ere, ez dakit bi edo, ez dakit ja 3. txirrindularia sartu den hanpokoa, Bi txirrindulari sartu dira baita ere, taldekako sailkapen hortarako garrantzitsua ere bai, Esan bai, baina gaurkoan nik uste Bahrein taldea baino taldekako sailkapen horiek oso zaila dela egitea. Lasterketaren laburpentxo bat egitearren, lasterketa bizi-bizi hasi dugu Ormaiztegiko herritik, egia esan benetazko irteera edo irteera lanzatua gelditu behar izan dugu, izan diren matxurak direla eta behin hori eginda lehen ilesaldia osatu arte lasterketa bizi-bizi joan da. Ormaiztegiko lehenengo tarteko helmugar arte ilesaldi horrek utzi dio bigarren eta Lierniako igoera ere beraiek pasatute lehen buruan. Eta Ormaiztegiko bigarren tarteko helmugan Ile hemen barkatu bainat, ikusi dugu nola arro egiteko txirrindulariak ez duen oso ongi itxi ezkerreko karriloi eta Ile Bahraineko txirrindulariak irabazio berriro. Ikusi dugu bigarren sailkatuak nola eraman duen eskua burura, nik uste pixkat desprebenituta harrapatu dula txirrindulari honek, ikusten genuen hemen. Ikusten dugu baitare txatian galdezka dabilela jendia, arratsaldeko saioa baitare streaming bitartez emango dugu, plataforma hontan bertan, beraz arratsaldean elkarri ikusiko dugu berriro. Beste link bat izango da, Kanal hontan bertan emango dugu arratsaldeko saioa, baina beste link ezberdin bat izango da, baina Gipuzkoa Klasiko hontako emisio guztia bertan izango dugu. Decía que tendremos la sesión de la CRI, de la contrarreloj individual del segundo sector de esta etapa, también disponible en este mismo canal, en un diferente link, pero tendremos la totalidad de esta Gipuzkoa Klasiko A emitida en streaming en este mismo canal. Esaten genuen, baina, aber harrapatzen dugun garailea, aber harrapatzen dugun Bahraineko txirrindulariren bat, naiz da igual ez momenturik onena izan entrevistaren bat iteko, baina, aber behintzat ez baldin bada orain, arratsaldeko saioan elkarrizketaren bat jartzeko aukera dakagun, eta ikusten dugu hendikan, txirrindulariak iristen jongo dira pixkanaka, eta, esan bezala asko baitare gordetzen jongo dira arratsaldeko saio hortan, edo, en todo caso bihar, behaien momentua bilatzeko, ez? Iesaldi batekin, edo behintzat kamera aurrean agertzeko. Egia da egiako karrera guztiz ezaugarri desberdineko lasterketa badela, eta egian gaur behar baino gehiago edo nahi baino gehiago sufritu duen txirrindulari horiek aukera izan dezaketela bihar beraien paper oberena egiteko edo Gipuzkoako Klasiko honetako beraien momentua izateko. Biharra egian txirrindulari azkarragoentzako eta pisutsuagoentzako lasterketa izango du, askotaz ere klasiko baten antza gehiago duen lasterketa izango da, gaurkoan igotzaileentzako lasterketa zen, eta bihar lasterketa gora beratxua, ibilbide izagatsua izango du. Hemen ikusten ditugu Bahrein Victorious Cannibal taldeko txirrindulariak, ez daude pozik eginat. Burumakur ikusten da,
eta Aipatu beharra dugu, uste dut gaur ez dugula aipatu bainat, txirrindularian alde baitare, UCI mailako lasterketetan pinganillorik ez dela erabiltzen. Egila da baitare horrexegatik, igual lasterketa burantzi joazen txirrindulariak atzera gehiago behitu berko luketela, baina, normala dela egoera batzutan, pixkat karrera deskontrolatzea, ez? Hasieran ikusi dugu baitare lehenengo tarteko helmuga nola tropeleko jendiak esprintatu indun, eskapada zeola jakinta, ikusten eginenean. Lasterketa guetan ikasi bertute txirrindulariek lasterketa irakurtzen, lasterketaz ez inungo momentutan deskonektatzen, gero, holako gauza pasatzen dielako, eta gauza hauek honea ikasten ez baldin badia, txarra ikasten dira, eta gaur seguraski, Kanibal Barain Victoriuseko txirrindulariak, urrengo batean, atzea igual gehixo begiratuko dutela. Egia da, agian lasterketa horretik firmatuko zenukeen egoera badela 2. eta 3. postuak pelotoiarekiko tarte batekin, tarten esanguratsu batekin lortzea, emaitza positiboak direla ukatzerik ez dago, ukatu ezin dira. Baina, klaro, karrera jarritzaien bezala, metatik 8 kilometrotara zeudenean, mingarria da, eta egia esan porrot ahoz zapore batekin ere amaitu lezakete. Aipagarria, irabazlea 32 dorsaleko txirrindulariak, egia esan izugarrizko hankak dituela erakutsi du, eta gaur arratsaldean bakarkako jazarpenean ere egingo duena ikusteko, irrikitan agoni. Ikusten genuen hor Bibero San Anton Martuko txirrindulari bat helmugara sartzen baita ere, esan bezala, ikusiko dugu hain txirrindulari bat kanpoan gelditu den edo ez, eta, ja arratsaldiai begira jendia jaten hasiko da, bazkaldu beharreko janaria jan beharko dituzte, naiz eta oso goiz izan, eta, esan bezala, lehenengo etapako 2. sektoria izango dugu hemen behin hau bukatuta, eta 3 eta 4 izango da lehenengo txirrindularia ateratzen, minututik minutura, Ormaiztegitik Gabiriko gainea iritsi arte. Eta hementxe bertan utziko dugu retransmisioa, txirrindulariak iristen jarraitzen nahi dien hontan, esan bezala, arratsaldean ikusiko dugu elkar berriro Aupa TV-en, beste link batekin, baino, Gipuzkoa klasikoa, bertan izango gaituzute arratsaldean. Eskerrik asko eta gero arte. We're Basque. We are Basque. Thank you.